Pilauta zaleok, jaun andreok, arratsaldeon dizuela Bilboko Bizkaia pilautalekotik. Gaur hemen da eguneko jaialdietako bat, Labriten bada beste bat, baina honen aldeko autu egin dugu guk, hemen izango da eta lautardiko txapelketa nagusiko Euskolabel txapelketako partida. Eta hauetxek dira hemendik emango ditugun bi norgehiagokak, lehendabizikoa, Binakakoa, Urrutiko etxea eta Morga Etxebarria. Baikoren webgunean ilara bakarrean ez zitzaizkien sartzen bi abizen luze hauek. Aurkariak Artola eta Uriondo izango dituzte. Eta ondoren berriz, lauterdiko txapelketa nagusian ligaskako lehen jardunaldian garaile izandako bi pilotariren arteko norgehiagoka, multzo horretan irabazleak Pata Elordi ezusteko galanta emanda, bestea Laso izan ziren gaur elkarren aurka jokatuko dute. Elordi irabazten baldimadu, gainera zuzenean final aurrekoetan sartuko da, Lasok irabazten baldimadu, eta favorito argia da, artean aukera dezente geratuko dira. Mikel Idoate, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon, segret, arratsaldeon, bihotzaleon. Bueno, favorito argia zen Ezkurdia Elordiren kontra, gaur favorito argia izango da Laso, hain argi ikusten alduzuzuk. Argi ikusten dut, batez ere Lasoren sentsazioak onak direlako, lehen jardunaldiak duen arriskua gaurkoak ez du, baina gila da Elordirentzako partida antzekoa dela, ez du ezergatzeko eta asko irabazteko, baina gila da saria atilloka duela, eta horrek ere segurazki presioa suposatuko duela berarentzat, ez orduan etzako partida, bueno, zaila izango da Elordirentzat, batez ere goera hori kudeatzean ez duelako horren besteko esperientziarik, eta aldiz Lasok, nik uste dut, sentsazio honak oso honak utzi zituela, eta ongi ikusten du, gainera uste dut pilotalekuak Lasori laguntzen diola gehiago Elordiri baino, pilotalekua jokatzen uzten duelako, joko azkarra egitea zailagoa delako, eta iruditzen zain Nafarra favorito dela. Gaur, esan digun moduan, Elordi irabazten baldimadu final aurrekoetan izango da, eta Elezkano berrizia matematikaiki kanpoan, eta kasu horretan, ba, Ezkurdia eta Lasoren artekoa erabakigarria izango litzateke. Eta Laso irabazten baldimadu berriz, nork irabazten duen bakarrik ez, ze alderekin irabazten duen ere, kontuan hartu beharko da azken jardunaldi horri begira. Ane Muruamendiara, arratsaldeon dizula. Arratsaldeon, Xavier, arratsaldeon bikote. Gaur partidak bakarrik ez, besterik ere izango dugu. Hori da, beste protagonista bat izango dugu, Andoni Aretxabaleta, gaur 12 urteren ostean amaiera jarriko baitio bere ibilbide profesionalari, eta omenaldi xume bat egin nahi dio bai enpresak, eta bere lagunak ere armaietan izango ditu. Markinarrak ez du zortea lagun izan lesioi dagokienez, horrein gontan ere lesioa dela medio utzi beharko du pilota, baina ez du behin ere umorerik galdu, beraz, gero berarekin egon gora, eta baita beste lauterdiko bi protagonistekin ere, Elordirekin eta Lasorekin. Hau guztia, Bilbotik zuzen zuzenean, bere ala hasita. Bilbo, Bizkaia pilotalekua eta Binakako partida jokatuko duten lau pilotariak ondo txoberotuak, gorriz jokatuko dute Urrutiko Etxea eta Morga Etxebarria bizkaitarrek, eta urdinez egingo diete aurre Iñaki Artolak eta Uriondo. Bikote honetan ere bizkaitar bat bada, Izaburuagako atzelaria hain justu ere, eta Iñaki Artola berriz, ba, bueno, iragan astean lan askorekin ibili zen. Aste azkenean Sorian partidak hor bai jokatu zuen, eta asteburuan berriz larun batean Labriten eta igandean Gasteizen, han ere oso norgehiagokak gogorrak, bereziki larun batean Labriten jokatutakoa 847 pilotakadakoa, ala jaina. Baina freskatua hartuta egongo da, Mikel. Bai, astea eta ero freskatua egongo da. Morga Etxebarriaren urte betetzea ere bada gaur, 20 urte besterik ez ditu betetzen. Gaur galda urte betetzea. Bai, hor da bere urte betetzea. Eta beno, este partida politia beraren zat, Bai, horixe. Lehen mailako bi aurrelari. Bai, horixe. Jokatzen uzten duen beste atzelari baten aurka, Bizkaia pilotalekoan, egun garrantzitsu batean, pixanaka, ba, bueno. Aukerak izaten ari da, Morga Etxebarria hobetzeko eta pilotaz gozatzeko.
joan den larun batean oso ongi jokatu zuen egin partida gogorrean, nola utzi zion partidari, eta fisikoki lauetan oberen bokatu zuen abera izan zen, eta ea gaur nola dagoen. Partida hau amaitu bezain laster egingo dute Andoni Aretxabaletaren omenalditxoa. Eta azkenik lauzerdiko maila nagusiko txapelketako partida jokatuko dute Unai Lasok eta Aitor Elordik. Sakea Artolarentzat. Osta-osta esartzen zaizkigu bi gorrien izenak, eh? Deitura luzeak. Urrutiko etxea eta Morga etxe barria. Beno, ba, Iñakiren sakearekin hasiko da partida, eta badoa alegiarra. Urrutiko etxea, Morga etxe barria eta Murua Mendiara, zaze ekipo daukagu gauza. Egia, gu ganen Murua Mendiara azberriz. Elkarrizketetan. Uri ondo geskatu eta atzeratu. Eiter ditik, Endika. Urrutiko etxea sartu da, luze. Osongi Iñaki. Eiter ditik. Morga Etxebarria. Erdien jo eta zortzi terdira. Gantxoa. Atzera Mikelek. Horren osongi joan da, etzaio sartzeko moduan netorri eta horretarako txedako atzelaria. Bazterretik bazterrera, Uri ondo eta Morga Etxebarriari bizka bat eskuan erantzita geratu zaio pilota. Bat eta huts urdin, hogeita birako. Bai, pilota hori eramateko zen, ematera joan da, gorputza desente altxa egindu azkeneko momentuan, eta horregatik joan zaio gora, oso gora gainera. Zurra guztitzera etorri da. Artolak eskuetan du jada pilota. Badoa Gipuzkoarra. Erdi-erdira. Indarrean. Eta tanto, helburua lortu du. Etzen, tanto izateko aberez. Baina gerriarekin ez dio bat ere eutxi. Zornotzar gazteak. Oso tente jo du pilotak adau ere bai, betik etortzen zen pilota, Artolaren sakea, beno, ona zen, Zabalera jotakoa, abiadura bizian bat ez ere Morga Etxebarrian zalantzen bila, egin du sake hori, eta baita lortu ere. Larri eraman du, atzer Artolak. Bila. Atzean geratu da Morga Etxebarria, eta horri esker eraman du. Atzera Iñaki. Aimar. Aimar.
dua oraintxe pare parean. Otamano luze aurrutiko etxeak. Eta tanto. Bederatzi terdira jo du Mikelek. Ez dago hemen iota arrotzeko beldurrik eta arro-arro urrutira jo du ezker orman irten zaio, baina ongi jota ere arazoak izaten dira batzuetan. Begira. Oso orzen izan da Sotomanoa. Laugarren kuadratik behiran on jarri duen, oso arroa izan da, baina margarren kuadratik hemen ugindok ezin izan du eraman. Iso ondiko pilotak adabaitzen. Artola Sotomano. Mikelen aukera ez du barkatu dikain. Oso ongi urrutiko txea, aukera oso nazuen, baina zinen ongi abiatu den, oso erne onda horretarako, eta gero bantxoa zin hobeto gurutzatu du. Ikain urrutiko txea. Bina. Horrotx. Zain ongi biurritu duen. Zaratamarraen sakea. Boleaz oraingoan. Artola beste gantxo bat. Eutsi ginekik. Aimar. Eraman. Atzera Artolak. Berriz ere besa gain oso atzera. Orain bila. Txokoan pausatu du, baina garbi xamar. Erakutsiz. Mikel Villa. Eta horretara xe joan da indarra undirik eman gabe. Erabat gurutzatzera. Baina horrengoa arrastuaren gainera joan zaio. Iru eta bi, baina oso ongi joan azen eta erki bihurritua. Ezin, hobeto itxaron dior pilotaren azpi-azpian. Ezkenekunean bakarrik esorarekin indio pilotari ematea, pilota sogoiti datorrenean, atzetik aurrera egiteko aukerarik ematen ez dizulako, bean espero ebar dioztu hankageldian, eta gero eskumuturarekin, orbesokakoarekin, ireki oso ongi markatu izan da, eta beira, gutxo oso gutxigatik, joan zaio kanpora, tanto izatea merezi zuen horrek. Sotamano zongi urruti, oso ongi ere. Ezkerra irea luze. Eutsi Artolak. Borga Etxebarriaren ezkerkada luzea. Ongi Uriondo. Zabaletik non jarri duen. Ia lekurik geratu da Morga Etxebarria, baina Iaso, Artolak ere atzera. Amarretik eraman, Aimarre. Bueno, kuera ona. Ongi joan da bila, garbi-garria izan da, pixka bat baztertu egin zaio eta. Uriendo. Ematen. Arro-arro, erantzun bikaina. Urrutiko etxea atzeraka etorri eta ongi. Ongi laguntzen, urruti. Eta orain honetan. Uriondok. Ez ditu behar bezala egin mugimenduak eta kanpora alde egin dio. Iruna. Bai, ezen galtzeko pilota, gainera aurretik hiru lau pilotaka da oso luz eta ongi jo ditu hor Uriondok, baina ikusten da aurretiko etxai jokoan sartzen den bakoitzean, erritmo aldaketa dagoenean, orduan Uriondori atzera katortzen denean, gehiago kostatzen zaioa, ez dago horren eroso. Eta ongi urruti, hor ikusten da aukera bakoitzean, atzera pauso bat ematen du. Ba, bueno, gazteari laguntzeko eta bere veteranoaren papera ongi betetzen ari da. Eta partida hasi besterik ezagin, baina Artolari azkeneko aste hauetan ikusten diogun berdina ikusten ari gara, ez? Pilota mugitzen bere buruari aukerak sortzen
oso ongi jokatzen ikusten dugu, baina azkeneko pausotxo hori falta zaio tantoa bukatzerako orduan. Pilota txapatik ongi gertu jarri, angeluak ireki, horretan, oraindik pausotxo bat falta zaio Artolari. Gainera etorri zaio Morgan Etxebarriari. Ongi. Eraman Uriondo, eta kendu. Ieso egindakoa, atzera Artolak, ikaini utzi dio. Eta nun jarri duen. Nahiko egin du. Zaila zen benetan. Txokora hor da Aimar, baina eramaterik ez ongi Artola. Lenda bizi, eman. Eta gero, bien tartera, erki moztua. Lau eta hiru. Mugitu du pilota berriz ere Artolak, badirudi ez, pilota leku honetan jokoa pixat lasaiagoa dela, denbora gehiago ematen duela pilotak beti, ba, bueno, defendatzeko eta jokatzeko, pilotak ere behira zein bat altxatzen diren, botea zein bat altxatzen den, baina mezuloa ongi bilatu du Iñaki Artolak. Aurreko pilotak arekin oso urrunera etortzera bortxatu du Aimar, eta gero jaso egin du pilota. Oso, oso zaila jaso du. Baina hurrengora heltzerik ez du izan. Hortzatu beraz, amai aldaita. Bai, eta hola zan, Arri Zabalaga. Ongoan, hiriburutako txapelketaren finalean elkarren kontra aritu ziren, eta hola zen irabazi zuen gaur elkarrekin etorriak dira. Pilota lekura. Uriondo. Gaiztotu gintzaio eramaterik ez, Launa. Xavier, eta gaurko protagonistetako bat aldamenean daukat. Aitorre Lordi, Arratsaldeon. Haupa, Arratsaldeon. Zer modu zaude? Ondo, oin arte zentzazin duguna diet, eta ia gero olako dien. Aitor, finalerdietarako txartela dago gaur jokoan, irabazi ez gero, finalerdietan izango zaitugu? Bai, azken nima, bueno, atzo Josebak irabazi ban, eta atzo Josebak irabazi ban ez gaur ni pegaraipena lortuko banuke, bueno, Daniel jakampun geratuko litzeke, eta ni semifinaletara klasifikoko nintzeke, baina, bueno, eskenien, ba, horretan ondio gozot pentsatzen, hori bakit hor dauela, baina nire partidu itxera urtegona, bakit oso partidu zail gatsa dugutela, Unaien kontra, eta, bueno, ia Joseban modoko partidu kompleto bat itxoten, eta ota bireltzi duketen. Biztan da maia bikainean zabiltzala, Aitor, Unai Laso erronka zaila da. Bai, azkenien, ba, hamen txapelketan agus izen, ba, maia honien egonen bihar, ba, bertan parte hartzen da bien pelotaritzei ba aurre itxiko pixkat. Baina, bueno, asaltutena, ez? Azkenien baurrien Unai Laso duket, duelta usanetik ba Kriston maian da biena, buruz buruko txapeldune, eta lauterdiko joko molde horretan ba oso ondo moldatzen den pelotari bat, postura dana manejatzeitzu, eta ba, ez duke aulgunerik, eta, bueno, ni behintzen, ba, bueno, nire joku egitera urten gona, aia sakiakin eta sakerreztu nondo biltzen azen, eta aukeri ekotenetan, ba, ia ondo maitzuten tantua. Aitor, presioari dagokionez, agian txapelketa hasi aurretik presiorik etzen euken, orain bilakaera ikusita presiori areagotu alda, edo motivazioa da? Ez, nik uste ba, ez tegotela presiorik, ez? Ez kini ema nik txapelketa hasi aurretik helburu moduen ipina ba, aurreko urtien baino gitxia ez eitxia, eta bueno, jakan kontra lortu nabang garaipena, sartu nintzen ligilara aurreko urtien moduen, eta aurreko urtien be, partidu bat irabazi nabang ligilan, eta bueno, oin arte bat behintzatu lortu hot, beste bi partidu kasa aurretik, eta bueno, ia beste bi partidu horretan beste puntu bat lortzi duguten, suerte bizkatekin, eta bueno, gaur lortuko baino asko zo, eta bueno, nintzete disfrutatzea urtegona, eta ia partidu kompletu bat dituten. Aitor, aulgunerik ez duela esan berri diguzu Lasok nola jokatu behar zaio? Ba ez, eta erresa ez, azkenien, ba, bueno, nik ez dut uste bera izela jokatu horretan asko pentsau biotenik, azkenien nitzako nik ondo jokatzen dau klabie, nire mai uneko une emotie, berai erregalo ikeseiki, eta bueno, nire esku dauen dana bintzeto ondoen ez, eta bueno, gero ba, ikusiriko da, bera bezalan kantxa eratzen den, ze joko molde ateratzen da ben, eta bueno, horren arabera ba, partidu aurrera doien enien, ba, ba, ikusiko gu, zelan ere jokatu dikoakon. Eskerrik asko eta zorte hon, Aitor. Bale, eskerrik asko. Aitor Elordi oso zentratuta sumatu dut, eta ikusiko dugu, gero
jakinen. Partida bakar batera ikusten duzu eta gaur irabaziko banu. Hori da. Pentsa, zer lortuko lukeen gaur irabaziko balu. Alde batetik, bera saikatzea. Eta beste alde batetik, ja, txapelketatik eraitsiko luke, kanporatuko luke, edo laso, edo ezkurdi, epietako bat. Datorren asteburuan galtzailea ia kanpora lijoake. Hori da. Eta pentsa zer nolako kontuak liratekeen, eta bueno, ba, lehenbiziko partidan. Bai, presiori gabe gaur, ba, ikusiko dugu. Aukera erra dauka aurrean, jokoz oso ongi dagoela biztan dago, eta arriskutsua da. Bai, bai, oso arriskutsua da batez ere, berak ongi esan du, ez, bere jokoan zentratu beharra du, ze lasori jokatzeko la modu bakar batez dago, oso pilotari ere anarkikoa delako edo batzutan unai laso, eta ez duelako laurgune haundirik, eta horregatik elordik bere jokoan zentratu behar da, ez, batez ere sakea ongi probestu, eta gero errematean asmatu, sak errematean mina haundia egin dezake, pilota leku honetan, beste pilota leku azkarrago batzutan baino gutxiago, baina ausar jokatu beharko du eta ausar jokatzen badu eta asmatzen badu, orduan bai ausak zail jarriko dizkiola lasori. Atzera hori ondok. Horreztu bihurritu, sartu ere urrundik sartu da eta Sokora urrutiko etxeak Ireki gero, ez nahi beste. Artola, atzera. Erki hendika. Ezkerra ire oso indartxu eta luze, orain aurrera egin du eta nola dukatu gero. Zoragarria izan da Iñaki Artolaren kanpo hau. Aurreko ezkerra irea oso indartsua eta luzea. Kontrakantxatik lan egitera behartu du Mikel. Eta hori horretaz ohartu denean, asko behartu diat ikusi duenean, noan aurrera pentsatu du eta zeinen ederki egin duen. Aparta tanto hau. Bai, ongi mugitu du pilota berriz ere, ikusten egera batez ere ezker gantxoarekin eta pixat irekitzea kostatzen ari zaiola, baina tanto hau behira, oso ongi irekiera oso nahi zanda eta gero denbora kentzeko ongi aurreratu eta hortzak hilda utzi du txokoan. Aparta benetan. Eraman Morga Etxebarriak. Gora, zazpiter ditik, ematera joan da horre ere, lenguan, gaur zortzi Iruñeko Labriten jokatutako partida luze hartan, zortzi egun eta berrogeita zazpi pilotakadako partida hartan, hainbeste lan egin behar izan zuen, hainbeste pilotakada jo behar izan zituen, eta hiru izan zituen galdutakoa. Hiru esterik ez partida osoan, gaur dagoeneko badaramatza hiru galdutako. Bai, eta ez bakarrik hori, ez, atzeko garretan Uriondo ikusten dugu gehiago dominatzen, Morga Etxebarria baino. Pilota leku hau atzelarientzat erosoa da, baina iruditzen Morga Etxebarria pixka distantzia hartzea kostatzen ari zaiola. Askotan oso tente jotzen ari da, ez, badirudi askotan pilota gainean duzula, baina gero altxatu egiten da lurrean, denbora gehiago kostatzen da zuregana iristea, eta orduan altxatu egi, jotzen du hor Morga Etxebarriak pilota. Orain berriz ere erdira, baina indarrean ateratakoa. Eta horri ere zein izan dio erantzun. Eta Artolaren isake geratu dira erantzun. Bien azul. Biak oso antzekoak. Bien azul. Bien azul. Zortzi eta lau aurretik urdinak. Bien azul. Egun urdin diote artekariek ere. Gantxoa motzean, eraman urrutiko etxeak. Sotamano indartsua.
bolea zeraman, aurreratu eginda, gantxo ederrak, eraman, Uriondo ez du gozatu. Gainera etorri zaio. Ez dakit, zote dion eskatu Morga Etxebarriak. Behintzat, sartu beharra ikusi du Mikelek, eta bai, hor oso aurretik jotako pilotaka da zen, jartzeko astirik ere ez dio eman, gainera etorri zaio. Eta jasotzerik ez, 9:04. Eta partida usten ari da. Bai, bai, erabat usten ari da. Oso nagusi jokoan urdinak, eh? Batez ere atzeko kuadroetan nagusitasuna urdinen aldekoa da, eta aurreko kuadroetan edozein pilotalekutan, baina hemen are zailagoa da aurretik partida aldatzea. Aurretiko etxe batzutan saiatzen da, ez? Atzera etorri atzelariari lagundu, baina oso zaila da pilotaleku honetan, bueno, tantoaren nagusitasuna aurretik aldatzea. Eta urdinak bere burua gehiegi komplikatu gabe ere, pilota ongi mugitzen ari da, aukera kartolak baditu erabakitzeko noiz hartu eta noiz ez, eta pilota pixkat mugitzearekin azkenean tantoa lortzen dute. Orain honetan, az, erantzuna eman dion sakeari. Urrutiko etxeak oso atzera. Zengaltzekoa. Zen, zengaltzekoa. Bost eta 9. Javier, Jonander Peña daukagu aldamenean. Jonander, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Aste gogorra pentsatzen dut zuretzako, ezta? Bai, ez da xamurra izan, baina bueno, aurra segi beharra da. Zer den kirola, momenturik onenean, Altuna estutzen ari zinela, lesioa? Bai, ala, bueno, partidu hon bat itxena initzen, inoiz ez da zun nahi zunen etortzen lesioa, eta momentu bat txar baten etorri izan, baina bueno, aurra inbarra da, ondo jarri eta entrenatu berriz hola joatzeko. Lauterdikoa uztea erabaki duzu, orain errekuperazio lanetan zen bat denbora beharko duzula aurreikusten duzu? Ba ez da egit ez, esan diate, ba bueno, haustura nahiko txiki dela, ba 21 egun esan diate, baina bueno, inoiz ez da izaten, hoi estimazio bat izatea, gorputzan arabera eta, ba bueno, nola dijo zen gauzak, ba egun gehiago gutxigo izan daizke, eta bueno, aber gutxi dan. Jonander, gaurko partidaren inguruan ere galdetu nahiko nizuke. Zer nolako partida aurre ikusten duzu, Laso eta Lordiren artekoa, nolako izango da? Bueno, ba, gorra ez. Ba, bueno, unai ikera herri ondo ikusi nun, baino Aitor ere bai, Ezkurdian kontra, eta bueno, nik uste, ba, sieran behintzat tanto borrokatuk izango direla, eta gero, ba, bueno, fisikok eragin pixkatu eukiko dula. Eskerrik asko, Jonander, osatu zaitez lehen baile. Hale, eskerrik asko. Jonander Peña. Pena izan zen, pena handia gainera lehengo igandekoa. Asko baino gehiago jokatzen ari zen. Erakustaldi itzela ematen. Eta 14:11 aurreratu zen. Altunak 12. Egin zuenean hartu zuen min. Eta partida hura bukatu zuen, baina ondoren. Eteni gabe, beste bi astiburutan jarraian jokatzea zegokion. Barka, Xavier, Mikel, barkatu, Unai Lasore aldamenean daukagu, aurrera, eta lehen bailen elkarrizketa egiteko eskatu digu beraz berarekin. Hasiko gara, Unai, arratsaldeon. Arratsaldeon, Ani. Zer modu zaude? Ba, ondo, ondo. Oin, ba, ber, hasten garen behotzen, eta, ja, bueno, ja, partioan ja pentsatzen. Astea ondo joan alda? Ba, hi, ondo. Entrenamendu bat fuerte inun, eta, ba, ondo, eta, bueno, aurreko partioen emaitzakin ondo, baina bueno, gaur bakite partio oso gorra izango dela eta bueno, ondo atea beharko naiz. Puntu horrek konfiantza ere emango dizu, ezta? Bai, konfiantza bai, baina bueno, bakigu gaur naiz irabazi, geho ba, agurra eman bar dela azkeneko partio arte eta bueno, a ber, horko partioa ondo dan. Unai zuzara gaur favorito nagusia, baina Elordik ez ustekoak ematen badaki eta ikusi dugu. Bai, ala da, aurreko partioan ikusi denen asko gatze dila, oso gorra dela, eta, bueno, gaur nik joko haundu inbar dut, irabazteko hori badakit, eta partio gorra izango. Unai, pilotalekoa proposa alda zuretzat? Bueno, ona da, ja, gustatzen zait, hemen partio politiak egin ditut, beste batzuk ezain politak, baina, bueno, betiko mar. Eskerrik asko, Unai, zorte hon. Venga, balde. Unai Laso. Partida onak jokatu izan ditu hemen, oso onak ere bai. Denean deretarik izaten da. Bai, bai. Baina bai, nik uste Unairen ezaugarrientzat pilotaleku ona dela. Bai, bat ez ere pilotari hola arriskutsuen aurka jokatzen
jokatzea tokatzen zaizunean, da, sakerre matean, abiadura hundia ematen diotenak, asko arriskatzen dutenak, ba, jokatzen uzten pilotaleguak aproposenak dira, ez? Normalean beti partidak ez dira oso azkarrak izaten, normalean beti jokoa tantoa lantzeko aukera ematen dizu, eta horrelakoa da gorko pilotalegua. Amaika eta bost utxarekin egindako tantoa, etenaldia eskatu du Morga Etxebarriak iragarkietaragoaz. Bilboko Bizkaia pilotalekuan amaika eta bost aurretik Artola eta Uriondo, bost eta bederatzi jarri eta gero Urrutiko Etxeak gehiegi irekitako bat, eta gero azkenengoa berriz Artolak suertez egina. Lan erdietan 228 pilotaga da, jokoan ekimena urdinena izaten ari da gehien gehienean. Eta orain arteko dinamika bintzat, haien aldekoa da oso. Amaika eta bost, Artolaren sakea, eta bueno, esaten ari ginen, Peñaren lesioa benetan penagarria izan zela. Erakustaldi, gaitzeko erakustaldia ematen ari zen, eta baina tira, erakutsi du zer nolako maila duen, eta erakutsi du urrengo txapelketetan ere oso kontuan hartzeko pilotaria izan. Zalantzari gabe, eta asko noazten ari da, ez? Pixkanaka gero badiru eta pilotari osoagoa bihurtzen ari dela, eta, bai, binakako txapelketa iruditzen eta jokatuko duela, eta den mailako pilotaria bilakatzen ari da, Jon Ander Peña. Beno, ba, Iñaki Artolak ikusi du, Morga Etxebarria erdiko saki horiei erantzuteko arazoekin dabilela, eta baditu jada hiru gisa berean lortuak. 12 eta 5 iragarkietarakoaz, gogoratu partida hau amaitzean Andoni Aretxabaletari omenalditxo bat egingo diotela, eta ondoren Laso eta Elordiren artekoa lauterdian. Amabi eta bost. Artola eta Uriondo aurretik gehiago izaten ari dira. Baina oraindik ia beste horren beste geratzen zaie, 22ra heltzeko. Eta beste lesionatu baten berri ere izan dugu gaur jaialdiaren atarian. Peñaren lesioa, esan digu, Jon Anderrek berak, ez dela larria, eta bizpairu aste aski izango dituela berriz ere ondo bidean. Aurre ikuspena behintzat hori da. Kantxetara itzultzeko. Eta Inigo Bikuña berriz Hondarribian jokatzen ari zela lesionatu zen, besape horretan izan zuen zerbait, jokatzen jarraitu zuen, eta ark bai egin zuela oker handia. 7 cm etena. No. Haze zuloa. Hori da, haze zuloa. Haze zulo txarra, ia ukabila sartzeko modukoa.
Bai, bai, bai. Zonalde gainea oso txarran, eh? Pilotari entzat oso leku kontuzkoa. Baina, pixkanaka, pixkanaka ari da osatzen, lesio hori. Hor baina, ja, gortzen ari da dirudienez, eta beste hilabeteren bat edo beharko omendu hori da aurre ikuspena, baina tira, bintzat, sensazioak, gero eta hobeak, Inigoren kasuan ere. Laster ikus ditzagula biak ere kantxetan eta beste zenbait lesionatu ere badira, ba Unai Albertik badakizue lesio larria izan zuela belaunean rotaio gurutzatua hautsi zuen, baina haren errekuperazio ere pixkanaka badoa aurrera. Amairu eta bost, oso ongi izaburua garra. Pilota gala, ederra izan dauen. Xabier, ba Inigo Bikuña aipatu dugu eta hementxe daukagu aldamena, berari galdetzea onena, Inigo, zer modu zaude? Bueno, ondo, ja entrenatzen hasita, pixkanaka, baina, bueno, baina ikan beste iru lau aste ustez emango ditutela hoi entrenatzen, eta pixkanaka ba, zauria izten, da, horaxe. Sentsazioak hobetu zaldoaz? Bai, egia esan, hendikan ba, frontoiko entrenamenduk inditut, baina serio xamarrako hendik ez, parejata eta ena izentunatu, ariketak iten nahi nezai ema jokin egin, da, horaxe. Eta gaur hemen arrazoi berezi batengatik bilduzarete hainbeste pelotari ez da? Bai, egia esan, ba, profesionaletan dago netik ba, andonikin amistade hona indet, pena da, ba, kun behar izatea, gaina behatzeko lesio batengatik, baina bueno. Oixe, ba, despedida politua diten diogun, da, behintzat rekuerdo nahi ematen duen. Ezker gazke Inigo eta animo zuri ere. Hale, ezker gazko. Inigo Bikuña, gaur aritxale, bestela ere jaialdia gustura etortzeko moduko bada, baina gaur pilotari profesional asko da hemen, horrexetara etorririk gehien bat. Andoni Aretxabaletaren agurrean, Markina Xemingo pilotariari babesa eskaintzera. Jonander Albitxu ere ikusi dugu. Bai, asko daude. Alabekin, Oinatz Bengoetxea Euskadi Irratirako estrenaldian, gaur bizitzan lan egiten duen lehenengo eguna, Xavier. Eta arrazoi emango izu, seguru aski berak. Oso ongi uri ondo, bazterretik bazterrera. Seiter ditik. Bole urrutiko etxeak, ez dio ezer askorik egin, baztertu egin zaio hartolari baina. Eta partida zeharo hautsi da, Zeharo, baina zeharo. Eta ez da ikusten hemen reakzio gaitasunik gainera. Ez oso nagusi dira urdinak, Uri ondo oso zuzen eta egoki jokatzen ari da, hiru bakarri ditu galdutako, baina beira, beti normalean bosgarren kuadren guruan dabil, Artola pilota oso ongi ere mugitzen ari da, arrisku gehiagirik gainera hartu gabe, hori da egin gaur egin behar duen partida, eta hemen atzetik Morgatxe Barriari ez, kostatzen nahi zaio, pixkat dominatzea, aurren lariari aukerak sortzea, eta pilota leku honetan gainera aipatu du. Oso pilota leku astuna da, atzetik jokatzeko eta oso zaila aurretik gauzak eraldatzeko. Jokoan ahastea eta jazinezkoa bihurtzen da. Pilota zaila askoa eraman du errebote ingurutik saietxetik. Baina biak atzera jo eta jo ari dira tanto honetan eta nahiko alanekin dabil. Amorei eta Etxanoko atzelari gaztea. Gaur 20 urte, prestian aipatu dugun moduan, ongi eramana hori ere. Artolak berriz ere atzera, bazterretik bazterrera, eskuinez jotzeko moduan da, eutxi arro. Uri ondo. Eta tantua bukatzean pilotakadak erakutsiko izkizu egu, eta ikusiko duzu ez zer nolako aldea dagoen bikote batetik bestera. Sekulakoa.
Zerki hori ondo. Artola ez du sartzeko moduko ikusi. Ongi Aimar. Eusten. Ea non ditzartu behar duen errutiko txar. Lau garren kodanotik, jota pasata. Eraman Artola. Moztu bizi-bizi. Eutsi. Urrutik. Eta sei pilotaka da. Gora! Ematera joan da hor, mendika. Eta kontrol pixka bat galdu du. Sei eta amabost. Bueno, ba, asko sofritu behar izan du tanto honetan ere Morga Etxebarriak. Baina ongi eutxi dio. Eta, ja, horrein gauza dinamika pixka bat aldatzeko gaitasunik duten. Begira, 310 pilotaka da. Orotara, gorrietan, Morga Etxebarriak askoz pilotaka da gehiago ditu. 42 gehiago aurrelariak baino eta urdinetan berriz 18 gehiago aurrelariak Artolak Uriondoko baino. Argi dago zer esan nahi duen horrek. Urdinak erabat nagusi direla, Artola aukera askorekin dabilela eta Urrutikoetxea erabat desaktibatu dutela urdinek. Eta gainera sartu den bakoitzean 54 pilota kada horietatik asko laugarren kuadrotik Iota zaietan bere atzelariari laguntzeko sartu da. Urrutiko Etxea. Artola gutzi izan balio. Aiztu zifoan hori. Uri ondoren zardaina. Artola erki erantzun dio sotamanoz. Mikel. Derra! Azte gantxo egin duen. Zkutatu egin du, eh? Ez derormak ez zion. Hor leku askorik utzi eskua sartzeko doi-doi, baina nola bihurritu duen. Oso derra izan da. Hirugarren egindako tanto hau Mikelentzat, bat atzean egina du, besteak zoragarri gurutzatutako gantxoak izan dira. Beira. Teknikoki ezin hobetu egin ditu mugimendua, beira. Leusten dion hor posturari, eta azkeneko unean, atzeko hankan pasatu egin pasatzen du aurrera, indarra ematen dio, baina horeka mantenduz, gantxo bikaina. Arruan! Etxebarria. Aiztotu entzaio, jaso. Artolak ireki, antxezego entzain Urrutiko Etxea. Uriondo. Jaso indikak. Pilotaka da ona, Aimarrek. Mikel Villa, ez du sartzerik izan. Osongi, Aimar. Ez dute burure imakurtu, gorriek. Ez, zaiatzen ari dira. Jarrera onarekin jarraitzen dute lanean, baina Mikelek atzera jotzeko aleginean sotamanoz gehiegia arrotu eta gurutzatu du eta aldea handia baita. Hemen partida Uriondorentzat ere gortu daiteke eta beraiek ere bultzaka jarraituko balute bai. Behar bada lortuko lukete ba, horixe, gizaburua garra orain arte bezain eroso esentitzea eta gutxiago agintzen hasiko balitzeta, ba, bueno, azkenean buelta ekartzeko bultzatzen jarraitu beharra dago, partideri eutxi beharra dago, baina
lan errazak ez dituzte. Hori ala da, ez? Ez da bat ere lan erraza. Partian sartuta egon bardazkeneko unera arte, baina gila da pilotaleku honetan gauzak azkar aldatzea zaila dela. Eta aldea oso oso ondia eta nabaria da urdinen alde. Eta bakarrik urdinek sei tanto egin dituzte, hartolak egin dagoa, beste guztiak gorrien utxak izan dira. Utx gehiegi. Egiten ari dira. Atzera hori ondo. Ona hori ere, jasun imanek. Artola, noraino, Iñaki. Hiru terditik, ba, errebotean sartuko da. Bai, errebotera zuzen zuzenean. Mutil luzea da. Lendar Morga Etxebarria. Jauzi egin eta punpairez egin alak egin ditu, baina alere eramaterik ez du izan. Ama zazpi eta zazpi, ongi Artola. Hau da Iñaki Artolak duen doaietako bat, agian ez da ikusgarriena, baina pilota betik oso oso urrun jartzen du. Hanka oso indartsuak ditu, eta hortik sortzen du, segurazki, ba, bueno, pilotarik ero ematen dion indar guztia. Ez hanka geldian ere, beti gora, oso, oso indartsua da jotzen duenean, eta pilota oso urrun jartzen du. Ni zalantzan, geratzen naiz batzuetan ez ote duen, behar baino gutxiago baliatzen hori. Ba, batzutan bai, batzutan bai, batez ere binakako partidetan, eta batzutan, ba bueno, ni ustut Iñaki Artola gaskotan behak badakiela. Lehenengo maian egoteko ere ikusgarri, ikuskizuna eman behar dela. Oda, batzutan ikuskizuna emateko horretan, ba, bueno, aurrean errematatu behar dela. Baina asko zeraginkorragoa da bere jokoa errematean ere, aurretik atzean zuloa irekitzen duenean. Eta horretan batzutan, ba ez du asmatzen taktikoki jokatzerako orduan, ez? Ze batzutan gertatzen da, pilota partia gogortzen denean, bera gehiegi insistitzen duela otzeko kuadroetan, eta beste batzutan, aurrean gehiegi jokatzen duela. Baina, bi horiek ongi, bueno, tartekatzeko orduan, kosta egiten zaio. Gaur, eta azken bolan asko jokatzen ari da, eta gaur ere, bai, kolpe gogor hartu zuen, Bilabonan Elezkanoren kontra, baina binakako partidetan asko jokatzen ari da, eta gaur ere bai, 361 pilotaka da, partida honetako azken utxartera goaz, ondoren gogoratu, partida amaitzearekin batera, Andoni Aretxabaletaren omenaldia izango dela. M8 eta zazpi, eta aldagela inguru honetan aze pilotari sorta dagoen. Bai. Azte kuadrilla. Jon Ander Peña lehentxeago harrapatu dugu. Inigo Bikuña ere bai, eta gainera Iker Elizegi, Ander Rimatz, Iraitzu Izarreta, Jon Mandiola puntista ere bai, Markina Semeindarra. Eta... Gizue Andonik, zestan ere jokatu zuela. Ah, ez nekien. Bai, bueno, bai noski. Markinakoa izan da, bai noski. Denei ematen zaie zesta eskura, bai, bai. Eta, bueno, ark esan zuen, bueno, ba, nik hemen korrontea zestaren aldekoa da, baina niri eskua gustatzen zaitua eta... Bai. Jokin Arbe pilotaria puntzistare ez dakit kuadrillakoa ez ote duen, Xavier? Bai, halaxe du, bai, halaxe du. Agian orain zertan hasiko da, Xabia. Aizu. Eskuko minik bai ez dagoela. Aizu, bai, han bestelakoak izan daitezke, baina... Agit padela gustatzen zaiola de xente, agian... Ba, badoa zaipatu ditugun horiek denak, Jon Ander Albitxu ere armaietatik jeitsi da, eta aldagela inguru horretara doa. Zer prestatu ote dute ba, Andoni dentzat. Kantxoa Artolak, eutxi urrutiko etxeak. 19 eta 7 doa zalde handia. Tokora Artolak. Itxi eta atzeratu Mikelek. Jaitxi Aimarre. Jaitxia. Ongi Artola. Arruan, ozta. Atzera Mikelek.
Eutsi baino gehiago Uriondo. Urrutiko etxearen gantxoa, luze. Pasa Artolak. Olea sartu da Mikel. Atzera orain botez. Uriondo, partia oso serioa egiten ari da. Artola, urrundik baina bizi. Eta ero, erraz. Atzeratu. Txokora! Iritsi eta Txokora urrutiko etxeak ere, atzera Artolak. Uriondo. Ora. Atzera Mikelek. Olea Biurri. Artola. Ezkerra irez, zera bat gozatu gabe, atzera. Morgak eutxi Uriondo. Gain ezkerrez. Zabat gainera, etorri zei hor. Zornotzarrari. Otamano bizi aurrutiko etxeak. Gorra, hiru eta hiru pilotaka da. Gorra, luzea bintzat. Uriondo ibili egin behar, nola eutxi dio. Osatu gabea, atzera Mikelek. Orain bila. Osatu, atzeraka etorri behar galdere Artolak jaso. Txokoan ongi engainatu du. Atzean geratu zen Uriondo. Bai, Artola Uriondori begira geratu da, baina, ba, nekatuta zegoen. Esan dugu, tantoko gorra zigoala, eta bai, oso oso gorra izan da, eta ja, abiatzeko zitzaion ja indarri gelditzen. Ba, hori aitortu behar zaie gorriei, gaur ez dute. Oso, egun gozagarria. Ez. Distira hundiko eguna ez dute, baina saiatzen ari dira, asko saiatzen. Saiatzen ari dira, lanerako daude, batez ere urrutiko txanik jokatzeko ikusten dut, baina aukera oso oso gutxirekin dabil, pilotak da gutxien berak ere jo ditu, lehen ikusi dugu estadistika zein zen, eta aldikaragarria zeuden beratzelariaren, eta bere pilotak daren artean. Eta Morgatxe Barriak bai, zazpi ditu aldutako, desente dira, batez ere hasieran uste pilotak berriak ziren horretan, ba, bueno, batzutan galtzekoak ez ziren pilota batzu galdu dituela, gero ere, ba, bueno, eusten ari da, baina ez da bat ere nagusi. Eta pilota leku honetan aurrelariari aukerak sortzen ez badizkiozu, akabo. Eta hori ikusten ari gara. Jokoa, ba, bueno, tantoa landu egin behar da tantoa lortzeko, jokoa nahiko mantxo doa, nahiko ordenatua, baina ia beti orain ikusten ari garen posizio berean daude pilotaria. Uriondo bo, 6. Kuadroan, Morgatxe Barria 9. Artolak aukerekin aurrean jokatzeko, eta urrutiko etxea erabat salduta. Eta gero Artolak ba, badakire, horrelako partidetan irabazteko, ba, tontakeri gutxi egin behar dira, seri jokatu behar da. Eta horretan, berak ongi badaki bere lana egiten. Zazpi egindako ditu Artolak, alerik ez du galdu gainera. Bai, oso partida serioa. San Ferminetuko torneoa irabazizuen Maridezkurrenarekin batera, eta horrelako jokoa egin zuen, ez? Eskuinarekin agindu, eskuinarekin eman, pilota mugitu, kontrolasaroko aukerarik eman gabe, eta gero, ba, bueno, momentu batzutan erremate batzuk, ikuskizun aparta ere eman gabe, baina ba, joko oso serioa, eta egonkorra. Gustatzen ari zait Artola. Gaur eta aurreko egunetan, eta zalantzatik ez dago,
erakusten ari dela. Iep, binakakorako ni ere presnakok ba. Bai, bai, pres, noski pres da hola, zalantzari gabe. Prest eta bultzaka. Jokatu alizateko aukerak baditu noski. Nik azkeneko pauso txori, kontan botatzen dio, Xabier, errematerako zagit, puntu txori, txapatik gertu bukatzea, marrak bilatzea, angeluak, hori falta motatzen diot, baina beste guztia badu bai, noski. Hau ere gorra doa ba. Eutsi Morga Etxebarria. Sotamanoz Mikel. Sotamanoz Artola. Erki. Jaso Aimarre. Lopez jarri da Artola. Ezker zeharra. Bolea Zabalera. Ustekabean harrapatu du Mikel, baina denbora eman dio orain txokoan dejada. Jaso Mikelek. Utzi. Ongi. Keinua. Ez da ongi jarri motzeratu zaio. Okera, ezin jogea zuen ba. Bai. Keinua korrasko balio zuen. Ongi jarri izan balitz, baina. Orain Sotamano ederra. Hemen hausten du erritmoa. Eraman. Artolak eta seian jarri. Aimar Bikain. Partida gorra doa. Antonetan, 60 pilotaka da. Urrutiko ikaren gantzoa. 500 pilotaka da orotara. Morga Etxebarria. Uri ondo, motxa margeratu zaio, eraman. Keinu atzera, baina gora alde egin dio. Pena, pena. Gora alde egin dio, bai. Beste 60 pilotaka da, tantonetan joak oso gorra doa. Eta uri ondo asko behartu dute azken bolada honetan, eta ikuste gizaburua garra ere ja nekeak dezente otzandua duela. Une honetan uri ondok Artolak baino pilotaka da bat gehiago darama. Lehen 18 gehiagorekin izan da bolada batean Artola, eta alde handiagoarekin ere bai, egin segur. Uneren batean, baina orain juri ondo bera ere lan askorekin dabil, eta etzei diru itzen soberak inaundi ondirik ere geratzen zaionik. Jokoare desente mantxotu da, eh? Defendatzea gero tarrazago da, pilotaia erabiliagoak daudelako, eta tantoa, ba bueno, nahiz eta nagusi izan tantoa bukatzea gehiago kostatzen da. Ez azkenean ikusten nahi gara, norbait egin behar duen utxa. Artolak partia ja bukatzeko aukera, sakea ongi baliatzen badu, segura eskerren materako aukerak izango dituela, bere lehenengo bi pilotakadak normalean luzeak badira, nahiko deserosoak dira atzelari aukariaren zat. Ongi bihurritu dugantxoa, bolea ere gaiztua, oso ongi, Morga Etxebarria. Artola. Gaiztoa, oso gaiztoa zuen hori. Aimar. Artolak. Erki jaso du, atzeratu, eta gero gainera, ba, bueno, suerte pixka batekin, baina zeharo bazterari txatxirik iratu zaio. Zornozar gazteari, beira. Hori xeba, txatxirik. Hogeita bat eta zortzi. Bosteun eta ama, bospilotaka da, Artolaren azken sakea izango dau. Erdi, erdira. Eraman. Atzera Iñaki.
bila. Jokoan osongi urrutiko etxea. Goitik berako bolea bihurria, baina txapara joan zaio Mikel urrutiko etxeari. Hogeita bi eta zortzi, azkenean alderik handiena. Bosteun eta hogeita lau pilotaka da. Emaitzak gezurrik ez dio, gehiago, askoz gehiago izan dira, baina bihar egunkarian emaitza ikusteak eraman lezake behar bada bakarren bat, ba, hau. Erraz. Nagusitasunez bai, baina lan asko egin da, bosteun eta hogeita lau pilotaka da. Hogeita hamar tantoan joak izateko, asko dira. Eta begira, zein datorren hemen. Andoni Aretxabaleta. Elordi eta Lasoren agurra lehen da bizi. Eta orain, korridorean barna ordoa, Markina Xebeingo mutila. Eta ze pilotari sorta dagoen hemen, lehen da bizi. Markina Xemeingo eta Munitibarko pilota eskoletako aurre eta gaztetxoak. Neska eta mutil eta gero enpresako kideak, lehen partida honetan jokatu dutenak batzuk. Eta gero Jonander Peñan, Derrimatz, Iker Elizegi, Jonander Albitxu, Iraitzu Bizarreta, Iker Larrazabal, denak hortxe. Eta agintariak ere bai. Bizkaiko aldun nagusiaz gain, Rementeria jaunaz gain. Kirol, euskara eta kultura sailetako diputatu den Lorea Bilbao ere hementxe da. Lehen da biziko oroigarria Iñaki Artolak berak. Ah, bueno, ez da eskura ematekoa. Zendugu zure sanotasunean aldageletan atetik sartzen ikusten zaitugunean, naiz pelotari asko izan den, ona bere jardunean, zu bezelako jendea gutxi eskuzabaltasunean, lagunak hortxe gertu izango gaituzu nahi duzunean, gaituzu nahi duzunean. Iñaki Artolaren bertsoa ederki biribildua. Sentimentuak bertsoa ederki bihurtu ditu. Orain, oroigarri batzu jasoko ditu Andoni Aretxabaletak. Jonander Peñak pilotarien elkartearen izenean oroigarri bat emango dio Andoniri. Elkartearen izenean txapela. Aimar Olaitzolarekin Iñakako final nagusi batean sartu zen. Ez zuen txapelura irabazterik izan, baina gaur eman diote bat, eta horre brodatuta letra asko ageri ziren, nik uste beste bertsoren bat ere izango dela. Eta Baiko pilotaren izenean zuzendari komertziala Unai Iglesias, eskerrik asko Andoni dioen kamiseta batekin. Unai Rementeriak eta Unai
Rementeria aldo nagusia eta Lorea Bilbao beste beste kirolsaineko diputatua, kirol diputatua Bizkaiko Foru Aldundiaren izenean beste oroigarri bat ematen. Aritz osto bat iruditu zaidanez. Eta orain Andoniren hitzak. Bueno, eskerrik asko, zortearen. Zuoi zelan ez, honek ean asko ikusitxe daukaz, baina eskerrik asko. Bueno, ba, hola, namaitzi ez da gozu izeten, usteko atene, ane gorrizko edo urdinez jantzitxe gotie, baina, bueno, ez izen da posible. Hola, izen da, bueno, 12 urte izen die, eta bueno, gauza asko pasau die, eta beste dota 12 urtean nibe asko espabia una zela, momentu ona txarrak, baina batez be lagunek eta familia onak, ingurukoek, eta bueno, eskartzi besteik txate geratzen, eta bueno, hemendik aurrera be ikusiko zuela frontoietan, honek aurroie ganimetan, eta gozatzen, hasiko bueno, ba, laster arte da eta eskerrik asko. Andoni Aretxabaleta, beti bezain sano, pilotazaleak, familia, lagunak, lankideak eskertzeko garaian ere. Eta orain, argazki bat aterako dute, hori ere oroigarrien artean gera dadin. Iñaki Artolaren bertsoa, ara, orain Martina Xemengo eta Munitibarko pilota eskolako aurreta gaztetxoei ere dei egin die, eta ordoaz denak argazkira, ongi Andoni. Argazkia polita, bai, oso polita. Munitibarkoak Andonik bere aurbesoetakoak ditu, Munitibarko pilota eskolakoak, eta hauek ere nahi zituen argazki horretan Martina Xemengo ez gain. Omenaldi polita izan da Iñakiri egin dioten hau. Orain urrutiko etxearekin solasean doa, urrutiko etxearen botilero ere izan da Andoni. Hemendik aurrera ez du aukerarik izango noski, ja pilotari hoiei ez diete aukerarik ematen, eta ja pilotari hoi bihurtu da honekin, eta bai, horretarako ere ez du aukerarik izango, pena da baina. Eta honen beste zamaitu da omenaldia, eta oraintxe kantxaratu da Aitor Elordi, eta berehala etorriko da Unai Laso ere. Gogoratu, gaurko bigarren partida lauterdikoa izango dugula. Lauterdiko txapelketa nagusia Eusko Labelek babestua, pixkanak aurrera doa, lehen jardunaldiko beren multzoko irabazle izan ziren Aitor Elordi eta Unai Laso, eta irabazleen artekoa izango da ondorengo partida hau. Iragarkietara goaz, eta ondoren partida honetan murgilduko gara bete-betean. Bilboko Bizkaia pilotalekuan minakako partida Artolak eta Uri ondo irabazi duten nagusitasunez, eta gero Andoni Aretxabaletari omenaldia egin diote, eta beti bezain sano eta naturalitzen gindu Markinak. Bai, noski, hala da, ez, azkenean Andoni badakigu. Ba, bueno, pilotari oso nahi zandakoa da, egia da, baina seguraski denoko gogoratuko dugula eta dutela, ba, tipo oso sanoa, alaia eta naturale izateagatik eta gaurko agurra. Ba bueno, politxe izan da, Artolak egin duena meritua badu, partida bukatutako ekin, bai, mikrofonu ezin hartuta eta bertso bat egitea,
Eta bai, agur polita, eta Andoni ala ikusi dugu, eta hori da garrantzitsuena. Eta alaxe esan du gainera Iñakik berak ere, zuk beti poza eman diguzu zure sanotasunean, aldageletan atetik sartzen ikusten zintugunean. Ba, hortxe dauka, Anek ere, Andoni. Andoni, arratsaldeon. Haupa, arratsaldeon. Ama bi urteren ondoren iritsi da ibilbide profesionalari momentuz agur esateko unea. Bai, bueno, ez da bukaera honen aizen, baina holan izen da, azkin lezinek agintzen dago, eta, bueno, elengo osasun da, eta holan izen da, baina, bueno, zuk izan zumeun ama bi urte izen da izen, eta momentu honak asko txarra, baina batez be, kriston espientzizien. Pilotariek ere atze babesa eskini dizuten ez da? Bai, bueno, txapelik hausia da, deroiten bakarra, baina, bueno, lagunek eta erdi familiak asko, eta bai, batez be hori irutun dute niritzako hori gazten da. Andoni, lesioak ez dituzu lagun izan ibilbide honetan? Ez, bueno, beti zina, ez da potro zamarra, eta gero ba, ez da, ba, alein dunaz gauzak era batera eta bestera egiten da, beti jauzte zan zozer, baina, bueno, jakin izin dut horre be aurrera atatzen da, beti topa izin dute alde honak, eta horrei eskerra, ba, ingurun jente hona aukioterako, beti ondo urten dut anetatik. Eta umorea lagun izan duzulako? Bai, azken izan zen moduen, beti top betena ban, bajan egotian alde honenak, ez, ba, bueno, ba, launekin geixeagon, etxin geixeagon, eta, ba, bueno, nik uste horrepe laundu ustela, ba, igual beti aurrera pausuek eitzen. Andoni, atzera begira jarri eta ze une berezi gogoratzen dituzu bereziki? Bueno, zelan ez, debut, ez, errixene dana launek ezagunek eta dana beteta, ba, bueno, hori inoz ez da azten, ez, gero, bueno, a finala bebai, hanko, bueno, galdu bendu, baina betaz behai, berak inguruatu bandana, eta ero partio zolte ikasko, ez, gu jutea zen lekuetan jaixe die, lanak hartze eskue han erregin moduen, eta bueno, udako garai hori bai botako faltan. Ba, Andoni, mila eskerreteko eta lankide guztien izenean, beti hain sano, hain jatorri izateatik gurekin, eta Artolak esan dizkizun hitzek, txapelak adina balio dute, beraz, zorionak. Arto, eskerrezko zuei. Eta txapel hori horren irudi bat erakutsi behar diguzue gero, lankideok horreren ikuste mezu mamitsuren bat izango dela eta. Ba, Mikel, eskuko arazoen gatik erretiratu beharra zer den zuk ere ongi dakizu, eta batzuk gazaret, Bai, bai, ala da, ez da, esango nuke ez dela txegin, azkenean denok nahi dugu retiratu, ba, erabakizu, bakoitzak erabakitzen duenean, eta batez ere zurin ziantzita eta pilotaz disfrutatzen. Baina bizitak ez du abisatzen, bizitak etortzen da etortzen den moduan, eta azkenean denetara oitu barra dago. Garrantzitsuena da pilota leku batean agurtu al izatea, eta arazoa larriegia ere ez bada gero bizitza normalerako, ba eskerrak. Eta nik uste dut pozazunez gogoratuko duela eguna Andonik, eta ibilbide gainera luzea oparoa izan du, lesio asko ere bai, baina nik uste dut pixka eta osnarketa hola globala eginez, Andonik pozik egoteko arrazoi hautiak. Bai, horixe, izango ez ditu ba. Txapelaren irudiek horre ikusi dituzue, eta guk orain, ba, txapela helburu duten beste, bueno, batek ez da ginek, hainbesterainoko ametsik ere egin ote duen, Aitorre Lordik, ametsak amets dira, promozio mailakoaren bat irabazia badu Aitorrek, unaik bai, unaik ez dago zalantzarik, txapela du helburu lauterdiko honetan, iaz ez zuen lauterdikoa irabazterik izan, Altuna gailendu zitzaion eta binakakoan ere bai, gero buruz buru lortu zuen eta aurten ba jakina exigentzia maila ere ez da bera batarentzat eta bestearentzat. Bai, hala da, ez, exigentzia maila asko aldatu da, azkenean badakigu ba bueno, Elordik egia da gaur ez duela zer galtzeko. Eta bai, promozio baina gauza politak egin ditu, ez du zer galtzeko eta galtzeko ere ez du ezer Unai Laso. Zeia txapela baldortuta nik uste horrek berari ere patxada ematen diola. Esperientzia badu, horrelako partidak jokatzen eta bigarren jardunaldia ez da lehenengoa. Orduan, ba, bueno, denok badakite irugarren partida batean, ere aukerak izango dituztela, ba, bueno, finalerdietan, egoteko. Baina bitzezai, gaurko presioa batez ere momentu batzetan agian Elordik nabari dezakela. Arriskutsua arriskatuko du, ausar jokatuko du, baina gaurko partida ez da lehenengo jardunaldikoa, aurkaria ez da, Unai Laso, ongi dagoena, eta iruzen, parte irekiena izan aldela, baina nik Laso desente favoritu ikusten du, Xabier. Beno, ba, guk geure txokora jo behar dugu, handik ikusten duguna zuei kontatzeko, eta ea partida erra jokatzen duten, bi pilotari bikain hauek, favorito, oso favorito da. Unai, orain esango diguanek apustuak zertan diren,
baina Elordik lehengoan erakustaldi bikaina egin zuen Ezkurdiaren kontra, eta gaur ere hozka egitera irtengo da inolako zalantzarik gabe pilotari bizkaitarra. Goazen bada gure txokora. Eta, ja, nik uste ondotxo berotzeko denbora Xavier, izan dutela, da? Erauzkinekin egon berri gara, eta 120 omen dago dirua. 120 benetako dirua, alegia. Lengoan Ezkurdiaren kontrakoan ere alatxu zen, 120, eta gaur ere, ba, tankera horretan. Xavier, eta partida hasi horretik beste historio bitxi bat kontatu nahiko nuke, izan ere, Andoni Aretxabaletak kontatu digu kuadro bat oparitu behartzi otela, baina nahi gabe WhatsApp taldera bidali zutela eta kuadroa ikusi egin zuela. Hortaz beste zerbait oparitzekotan txapel hori egin diotela ba Bertxo Politorrekin. Eta kuadrorekin zer egin dute azkenean? Hori ez dit kontatu, Mikel. Ara. Ze gauza gertatzen diren. Teknologia. Eta atzbaldarren bat. Bai. Garikoiz txakartegi izango du. Botilero gaur ere Elordik. Lengoan behasainen bezala, osaba du. Ongi ezagutzen duena. Eta Unaik berriz. Egoitz Karrion, prestatzaile fisikoa. Jon Mari Ezkurrena. Izan ohi du. Normalean. Baina gaur beste jaialdi bat ere bada. Bai. Eta abriten. Abrit pilotalekuan eta han ez zegoen programatuta eta han jokatzen ez da ari Mari Ezkurrena, baina bestelako lanen bat, bestelako zerekinen bat. Badu nonbait Berriozartarrak. Labriten arratsaldeko 5 eta 4 denean astekoa zen jaialdia eta honezkero lehenbiziko partida erabakia izango da Jaka eta Aranguren Agirre eta Larunberen kontra eta bai oraintxe bertan iritsi zaigu gainera emaitza eta oso partida estua izan da Agirrek eta Larunbek 22 Jakak eta Arangurenek 21 bai mezkuna segurazki oporretan edongo dela egun batzu hartu hartituen libre Iñakakoa prestatu baino lehenago deskantzatzeko, uda gorra izan duelako. Eta Salaberria eta Zubizarretaren artekoa berriz, bihar izango da. Ataunen. Euskolabel, lauterdi Euskolabel txapelketako final laurdenetako ligako partida duzue hau Unai Lasorren eta Aitor Elordiren artekoa gozatu, disfruten del partido. Lehen da biziko sakea urdin. Aitor Elordiren zat, beraz. Bihar Ataungo auzo eta pilotalekuan Salaberria eta Zubizarreta lauterdian, Salaberria finalerdietan izango da. Eta Zubizarreta ere bai, irabazten baldin badu. Eta Xavier Bakaikoa 6-8 aurreratu omen da markagailuan. Bakaikoa Labriteko partidan 6-8 aurretik honen bestez, geroxeago emango dizuegu, han gertatzen denaren berri. Eta hemen, aste arda norgehiagoka, elkarri bostekoa eman diote. Aitorrek eta Unaik. Maia bitarraren sakea. Lauan jagia. Gaizko. Oso gaizko. Horatzaino ona da Aitor. Eta lengoan ere. Etekin handia aterazion. Sakea ez zuzenean. Tanto asko egitea bakarrik ez da. Gero jokoan ekimena izateko aukera ere ematen du sake on batek eta lehenbiziko hau aparta izan. Bai, horrela sori zalantzak sortzeko sakea ongi baliatu beharko du Elordi. Batez ere berak horrelako jokoarekin duelako hona arrisku handia ez. Sakea ongi probesten badu, sakatzaile ona da. Gero errematean oso errematatzaile fina delako.
eta usar jokatzen badu sakea ongi baliatuta, orduan bai aukaria zalantza handiak dituela. Errestoan zalantzak, gero ere jokoak, ba bueno, jokoan dagoenean tantoa orduan ere gauzak desberdin egin behar dira, aurkariak normalean sake hartzen duenean errazago egiten badizu, zuk badakizu ezin duzula barkatu. Eta lordi gainera azkeneko, ba bueno, esango nuke urte hauetan, ba helduago ikusten dugula, ez? Patxada handiagorekin, partidak eren beste modu batera hartzen ditu, inork ez dio zero paritu. Eta horrek guztia, nik uste dut, eramaten duela pilotaria, ba horrelako partida garrantzitsuetan ere, ez bakarri jokatu baizik eta gozatzera. Eta elordi gozatzen duenean, oso oso arriskutsua da. Ba, bi eta utz, eta hirugarrena ere sakez. Haze hiru sake atera dituen. Eta azkenengo hau, asko arriskatuta, hiruko arrastotik ozta-ozta pasa izango da, baina... Eta hola, le... Ikaragarria, begira. Izara hundi izalantzak sortzeko, partiden hasierak ezinbestekoak edo oso garrantzitsuak dira. Abantai hartzen baduzu, orduan aurkariak beti doanak, zalantzak, presioa, urduritasuna, nabaritu egiten du. Eta zurdean aurkakoan egia da, bigarren zatian ireki zuela tartea elordik, baina hasiera ere ona izan zuen. Hori ozta-ozta eraman du, txoko bandeja da ona, jaso unaik. Elordiren bolea. Beste bat, orain luzeago eta indartsuago, eraman laso. Gantxoa. Nola jokatzen hasi da nahiko. Nola jokatzen hasi den Aitor. Hobeto jokatzerik ez dago. Hiru sake beldurgarria atera ditu eta ondorengo lehenbiziko tanto piloteatuan boleaz eman, gantxoz ireki, boleaz berriz bukatu eta Unai favorito da, oso oso favorito, oraindik ere apustuak parioak oso gorri izango dira, baina Elordi ez da edozein eta oso oso bizi dago. Ez dakidan da zerratik epaiek horlako atxeen aldi bat utzi dieten hartzea, atxeen aldi hartu gabe, urtrago bat baino luzeagoa izan delako, baina bai, Elordi oso oso ongi, sakia ezin hobeto baliatzen ari da, gero aireko jokoa ez badio zukentzen oso arriskutsua da, eta hor dago lasoren erronka, betik jokatzera eraman behar du aurkaria, txapatik pilota oso gertu joz, eta batez ere saiatu behar da Elordi mugimenduan mantentzea, defentsan erasoan baino gehioz. Horraidez jartzen denean, hankageldian, kantxaren erdigune hartzen duenean, orduan erraz bilatzen ditu Elordi kangeluak, oso gutxi behar du. Pilota biri hilu eta kantxatik kanpo ateratzeko. Beste sake pozoitzu bat, ezker orman... Erori eginda pixka bat belaunetara etorri zaio, jasotzerik ez du izan, eta askotan esaten duguna gorputz adierazpena oso garrantzitsua dela, eta lasori dagoeneko sumatzen zaio kezka. Bai, noski, batez ere ez dutelako jokatu. Eta hori da partida honek zuen arrisko handien, enetzako hau da, edo hau zen. Partidarik ez badago, ba, azkar jokatzen bada, behasainen bezala, Elordik sekulako arriskua du. Aldiz, tantoa landu behar badute, partida pixka gogortzen bada, frontisetik urrutiago jokatzen badute, orduan lasok izango ditu aukera. Bildu, ez du eskorik bildu, baina aurreko pilotakarekin ia lehenbiziko aurkietaraino joatera behartu du. Eta 6 eta 8, hau guztia, 20 pilotakadatan gertatu da. Pilotakada zenbagarriak 20 bagarri izan dira. Elordik sakez egin ditu 3 eta denak ez sakez egin ditu 4 bat izan da behar bada eramatekotzat hartzitekeena, beste 3rak egindakoen zerrendan dauzkagu iragarkietara. Eta decisio gero hain zegoen zaiz emezela. Zaki aprobetxau, lehen bezala. Ostia. Venga, eta tranki jartu eta arnaz abixket hartu. Zizunea jarri abixket. Jarri bizkat. Venga, Ondo. Ondo. Puta mara zabiz. Zaki aprovechau eta hola dago nien, ni lasa ikun. Eta da, eta da kasu nien bota. Eta gai bizkat mugu txurain. Gira hon, Beste diga. Vale, venga. Venga, lasa.
kako mi. Sei eta huts aurretik da Aitor Elordi. Lau tanto pilotaka da bakarrarekin erabaki dira. Eta azkenengo honetan sake pozoitsuaren ondoren gantxoa eta gero eskuinez bildu. Eta horrek esan nahi du, ba... Lausake azken tantoan beste bost pilotaka da eta gero amaika pilotaka dakoa izan da beste tanto bat eta hogei pilotaka besterik ez. Sakea luze orain maina barruan eraman laso boleaz takatekoa eman dio berriz ere jaso unai Aitor zer nolako arriskua daukan Elordi beste bolea indartsu bat. Chokoan deja. Ah, hace tanto egin duen. Zer nolako erakustaldia egiten ari den Aitor Elordi. Txundituten auka. Bai, bai. Laso ere jokatzeko aukerarik gabe, tantua gogortzeko eta lantzeko ere aukerarik ez dio ematen. Arrisku handiak hartzen, baina gainera arrisku kontrolatuak dirudite. Hau da, ez da ero baten moduan jokatzen ari beizik eta beira. Orain ere, bi hiru pilotaka da luze jo ditu, eta gero, aukera ikusi duenean tantua bukatzeko, orduan, txak, tejada. Arriskatu bai, baina zentzu oso. Eta ze sentsazio zurrunbilo ote darabil buruan bai, Unai Laso. Bai, bai. Pentsatzen egongo da ez, nola egin dezaket ez, nola atera dezaket pilotari hau hor frontisetik gairun uri jokatzen duen hau kantxaren erdigunetik. Bueno, sakeen errestua zaila da, behira zenbat gozten dut zailo. Baina hori nangeluak ireki beharko ditu. Horma bikoa boleaz eta tanto. Zortzi eta utz. Eta asko baino gehiago ikadak garri jokatzen ari da Unai zerdu hor. Porto txarrena dela muruan. Bai, agien, bai. Aukerren duena aurkaria da. Aurkari asko jokatzen ari dela. Horrek bai ematen duela min. Elordi bera joan da Unairen gana. Eta, bueno, eten aldirik ere ez du eskatu. Beraz, ez du deus izan. Sakeak zortzi erreferak esperantza. Hanto hau ere ikusteko izan da, eh? Hau ere ikaragarria izan da. Begira, lehen da bizi sake gaiztoa. Eta handi gaurera ere ze pilotaka da boleaz, baina ikaragarria benetan. Irradagarria maila bitarraren partida hasiera. Eta hau aurrera doa. Zortzi eta huts. Eta gero aldea bai undia, sakearekin, sakearekin eta gauzak aldatuko dira. Eta baina zortzi eta huts. Bai, bai, bai. Eta Elordi dena irteten ari zaio. Dena. Pilotaka da denak izan ditu denak. Honak. Denak. Alamoduzkorik ez du jo. Orain sake gaiztoa berriz ere. Eraman Unaik. Aitor. Motzean diurritu eta tanto. Aurreko biak. Ez dira ainain onak ere izan. Ekimena hartzeko aukera txoren bat eman dio Unairi. Baina ez du lortu. Eta gero zirrizta berriz ere. Ezker orman intzera. Pederatzi eta utz. Berak efaiatuko du, bale? Botellatzen denean, sei pixko bat aurrera do. Vale? Eta behira, zein den karri honen esperantza. Aitorrek utxe egitea. Habe, noiz baite utxe egin beharko du. Azkenea, ze horrela partida osoan zein da jokatu, eh? Azta bodere oso bizi jotakoa izan da. Hemen eskuinka da hau, baina pixkat izbitzen zait pixkat erori egin zaiola, eta behira non hiltzera joan den. Baina, zutzen zait lasok ere, ez duela aukerarik izan. Pixua tantoan hasteko edo lantzeko, saiatzen ari da. Pilota arrotu, zorein saiatu da aurrera aire ziotzea, baina
aurkari aurrela dagoenean, esperatzea bezkerik ez da geratzen. Sakea luze zabalera, gero boleaka da ikaragarria, eta tanto amar eta utx. Abiadura ikaragarria. Aidean darabil. Aidean darabil, ze abiadura tan darabil pilota, eta laso berriz, ba, jokoan ekimenik une batez ere, hartu ezinik. Pilotaka da batean, ez da pasatu agintzera. Pilotaka da batean, ere. Eta berroita, pilotaka da, bakarrik, amar eta utxen. Elordi niko melizitza joan partida, hau zen. Joko azkarra, sakea ongi baliatu, altzuenean arriskatu, gauzak ezinio eta ateratzen ari zizkio, ezinio eta jokatzen ari dela konoski. Eta hortxe du partida. Hau ere gaiztoa. Eraman laso. Eta luze eraman. Aitorren gantxoa, ez du bihurritu. Golea. Atzera egin behar orain, orain txelen da biziko aldiz. Aukera. Aurreratu egin da Aitor. Bior. Eraman, Unai, erdibidean geratu da, txokoan luze. Jaso eta bere buruari denbora eman gainera. Erdibidean berriz ere, Ormabiko arraso bukatu beharra dauka. Txokoan luze. Potez. Ezin lendabiziko tantoa. Lasorentzat hogei pilotakadako. Tantoa jokatu dute, irurogeita bi pilotakada orotara eta horietatik. Hogei azken tanto honetan. Eta orain gauzak asko aldarazi behar. Lendabiziko aldiz, tanto honetan lortu du ekimena. Elordi defensan jartzea eta lan polita egin du defensan ere. Kostata bukatutakoa izan da. Bueno, partido berri bat, eh? Vale. Venga, orain zure lanaitea plana ez aldatu, vale? Lanera beldurri gabe eta valiente, eh? Vale. Venga, utzetik. Egoitzkarri honen aholku zentzuzkoak. Bai, Lasok ere orain izango segurazki tentazioa berak ere azkar jokatzeko, ez? Aurkariak horren azkar nahi dizkitantoak nik ere oso azkar jokatu beharko dut eta asko arriskatu markada joan urbiltzeko, baina iruditzen zaitez ez, tanto honetan bezala jokatu beharko duela. Tantoa lantzea komeni zaio, tantoa luzatzen bada normalean berak ikustut aukera gehiago izango dituelako irabazteko, baina tentazio horri eutxi beharko dio, Nafarrak. Horren bere unea iritsi da, sakea ongi baliatuta agintzen hasteko. Sake gurutzatua. Pase erantzun. Aurreratu egin da. Aitor, roinetara jokatu bizi-bizi. Ezkerrez txokora. Bolea, gaizki jotakoa, baina gainean. Baina, dena sortzen denean. Bere ala pasatu da, gintzera. Bai, baina hor lasoren okerra ere badago, eh? Gero elordi bezaio merituri kendu behar, ze aurrera pasa denean abiadura handia eman dio. Eta bere merituz azkenean lortu duelako tantoa, baina lasoren okerra ere taktikoa egon da, eh? Txapatik oso gertu ez delako jokatzen ari, pixat erasora pasatzen denean. Horrein ere ezkerrez bolea zabia, nik uste frontisetik urrun mantendu nahi duela, baina pilota horretarako pilota arrotzen du, ezkerretik ezkerrera jotzen duen, ba bueno, besagain horrek ez dio berak nahi bezalako nagusitasunik ematen, elordi aurreratu egiten delako. Ezait lasok beste modu batera jokatzen hasi beharko dela. Eta lasoren pilotarekin gertuago. Lasoren pilotarekin? Izan daiteke, ilunagoa da lasorena. Oso hemen ondo ondora, etorri zaigu, eta oso iluna eta nabarra gainera. Izan daiteke bai. Eraman. Zabalera. Eta reakzionatzeko ondorarik ez dira. Ikaragarria izan da tanto hau ere. Mugarria bezala geratu da. Oinak ainguratuta zituela, 12 eta bat, 73 pilotaka da, eta Unai Laso eta Egoitzkarrion prestatuta ekarri duten gidoitik ez erronik atera ezin, eta guztiz improvisatu beharrean, inola ere espero ez zuten egoera bati aurre egin beharrean, eta estu eta larri. Oso estu eta oso larri. 12 eta bat lortuko ote du Aitorrek honi segida ematea. Laster ikusiko dugu.
amabi eta bat. Elordi aurretik, Aimar Olaizola, Baikoko kirol zuzendaria du ondoan, Ane Buruamendiarazek. Aimar, azer nolako hasiera eman dion Elordik partidari ez sinistekoa? Nik uste lehenbiziko sake berari tokatu zila, eta osongi aida sakatzen, ikusten da, Aitor konfiantzakin, mina hundia iten sakekin, Unaien kasun pixkat olasten zanen, ba, pixka nervioz hori hartzen da, berak partiun ezin sartu, eta bueno, momentu uste esango nuke bat osongi eta beste ezin jan, ez? Amabi eta bat, markagailua irautzea ez da erraza? Guain arte ikusi unagin ez, baina, bueno, nik uste, ba, txapeldun aurren egontan, nik uste Unaiek gaia badaukila partiunari buelta amateko, bakarra, ba, bueno, Unaiek eberea, ba, hueki, marko, ez? Ezkerrik asko, Aimar. Hala, ba, beste hiru pilotaka da izan ditugu, sake bortitza, eta gero jo duen boleak hau. Baina nora joan da? Amairu eta bat. Eta... Gehiarra nintzen nahuena gainera da modu berean jarraitzen duela, eh? Ze hasieretan hainbeste arriskatzea eta asmatzea batzutan ikusi dugu. Baina maiu eta bat joatea zait. Iru jota hola izolaren narkoako partia bat etortzen zaitu dura. Oita bita bat bukatu zen eta egun horretan iru jori dena ateratzitzaion. Aurkoa horren antzekoa da. Sake gaiztoa eraman du, gero txokoan luze, daman Unaik beste aukera bat, baina baztertu egin zaio. Berdin dio. Baztertu egin zaio, baina kiak goxo-goxo den-den-dena irteten ari zaio. Amalau eta bat. Eta bat ez ere, dene patu dute, egin unai jaso saiatu beharko zela txapatik gertuago jotzen, eta baina Elordik ez du aukerarik ematen, eh? Bi pilotak adan bukatzen ari delako. Hau da, Lasok ez du aukerarik aurreratu edo botera, ba bueno, tanto alantzeko baizik eta ira, beti pilotaren atzetik, justu iristen da pilota jo alizateko, eta hurrengo pilotak adan, Elordi aurreratu egiteta, eta inolako denborarik gabe ez dio ematen, reakzionatzeko. Buruz buruko txapeldunak tanto bakarrarekin segitzen du. Amalau eta bat aurretik Elordi. Beste bat. Eran Manunaik gantxoa ez dio ez erregin. Beste aukera bat. Ezker zehar bikaina. Jaso Aitorre bukatu beharrekoa du. Eta barruan ozta-ozta biladoa. Eta hor bukatu du. Lauterdiko arrasto oso urbiltzuen pilota horrek, eh? Bai, baina hemen Lazo bai pixkat gehiago arriskatu duela ezkertzear horrekin, eta hor bai lortu duela kantxaren erdigunetik Elordi atera eta bera agintzen hasteko. Arriskoak hartu beharko ditu, baina malau eta bi, eh? Venga, hanketa kruzatu ongi. Jakinda Elordik sake hartzen duen bakoitzan zer nolako arriskua duen. Partide honek, hori urduin kolorea du. Ja, bueno, momentu batean Laso hasi beharko da bera ere jokatzen eta egitzen, eh? Ja, peintzat partida galdutzat ematen badu, nintzut ere rasatu daitekela, eta gian orduan hasiko da bera ere arriskuak hartzen, hauzak zailago jartzen, eta orduan Elordi tokatuko zaio sufritzea. Lasok ere horretarako gaia baduelako. Bai, noski. Espezialitate guztietan jokatzen du asko Lasok. Baina orain arte ikusi duguna zinez txundigarria izaten ari da. Eta orain laso da, baina berak ere asko asmatu behar. Saketik hasita. Gaiztoa sakea. Eranma gaito. Unai. Zirrizta. Jaso Elordi. Aurreratu da. Gantxoa. Eraman Aitorrek, beste bolea bat, goitik bera, bikaina, eraman hori ere. Zer da hau? Unai, txokoan luze, derra pilotaka da. Hauxe izan daiteke Unairen za, inflexio puntua. Tanto ona jokatu du, behartu du Aitor, eta ustekabean harrapatu du azken pilotaka da horrekin. Hiru eta hamalau, ehunda lau pilotaka da. Dara matzate. Venga, eh? Ondo, Aitor nasi, arrozatu bizkat eta... Eta Elordi izan du, eh? Izan du aukera, berri beren agusitzen azteko. Baina hor, pilota eramatearekin konformatu da. Pilota arrotu du, eta orduan Lasok izan du beste aukera bat. Beira, hauset.
Enpilota arrotzearekin konformatu da, txapatik ez du gertu jarri, eta orduan asoren ezkerka da benetan aparte izan da. Baina defensan ere oso merito optiko. Ze pilota eraman ditu. Ilasok lau bost tanto jarraian egiten baditu, behintzat zortzigarren lortzen badu, Elordi behintzat ere gauza aldatu egingo da, eh? Zogeita bigarren oraindik oso urruti dago, eta aldea txikiagoa bada, orduan haian bai presio nabari dezakela. Pilota gastatuagoak ere, sakerre matean min egitea zailago da, eta horren bila joango da Unai Laso. Izkarretaren gerendia ingo pilotariaren sakea, oso gaiztoa. Eta tanto, arroegi erantzun dio. Maia bitarrak, lau eta amalau. Pozoitxua zen. Oso pozoitxua, bai, bai. Oso bizakatua izan da. Horain Lasoren helburua izan behar du burua hotz mantentzea. Partian sartuta jarraitzen badu, iruditzen zait aukerak izango dituela. Pentsa ezagun Elordik sekulako maila izan duela orain arte. Jarraitu gualdu horrela 22 garrena arte. Oso zaila da, oso gutxitan gertatu da historian zehar, horrelako partida oso bat egitea inbeste arriskatuz, eta dena inolako gutxi gabe, eta inbeste tanto egitea. Eta Lasok hori badaki, eta gero gainera, egitzen badiogu, ba bueno, 22 hori indik urruti badago, eta presio hori nabaritzen badu, ba agian bera ere zalantzak izango ditu, ez, momentu batzutan aurreratzeko garaian. Orduan ere, ze sake eraman du, ikaragarria, oso oso zaila. Unai, abiadura eman nahirik. Ezkerra irez luzen aizuen, ez du asmatu. Ezker horma dezenterekin jodu hor, txokora Elordik, Unai, oinetara jokatu. Antxa herria berea du orain bizkarretarrak. Eta tantoa gorri, bost eta amalau. Ez da ginik horre amalau eta bat aurretik joan da Elordi eta artekariak nik uste hauek ere herria zionatu ezinik zebiltzala. Orain zerrote diote. Bost eta amalau. Eta hor langile, bale? Mora. 170. Milasi. 170. 50. Xavier, ba, aldabenean daukagu Martin Erauzkin. Martin, zer ari zarete kantatzen? Eun, aigea, iten momentu ontan, eun berrogei diegeite. Aldatu eginda ez da partida ez da esperotakoa? Bai, amalauta bost, den hau bentaja handi hartu do. Baina Lasok errespeto handi esartzen da. Eskerrik asko. Bale, bai, gero arte. Iragarkietara goaz. Sakeak bost, erreferak amalau. Amar eta huts eta amalau eta bat aurretik izan da. Aitor Elordi, Unai Lasoren kontra. Partida zeharo aldatu beharra zeukan Unaik eta hasi dela ematen du. Azken tantoak desberdinak izan dira, luzeagoak, jokoan ekimena hartu du Unaik. Eta gauzak aldatzen hasi dira, baina aldea handia da. Eta edozein utxek aukera emango dio joke Elordiri berriz ere sakea berreskuratu eta azkeneko takada egiteko. Eta
Lasoren sakea. Atxeden aldi taktiko eta gero, tanto garrantzitsua, Lasoren zat. Lauan pumpa, azpi-azpitik gaiztoa, ikadakarri gaiztoa. Izan du, kitu. Ez du, kolpea tiratzerik ere izan, motz-motzean eta ezker orman hiltzera, 6-14. Oso garrantzitsua gorrolako tanto azkarrak, markabian bisanaka aurrera, da bueno, urbiltzeko, eta... Baina hori pentsatzen dut zalantzaren bat izango duela, eh? Ze partidara bat kontrolpean zuen, oraindik era aldea handia, baina gero eta alde txikiagoa, eta hogeita bi oraindik urruti, joko aldatzen ari da, azkeneko bi hiru tantoan ikusi dugu nola Elordi pixat gehiago botera jokatzen egon den. Lasoren sakea. Gaiztoa hau ere, oso gaiztoa. Eta tanto, 7-14. Elordi galde ura hartu duenean sakea izan da gakoetako bat. Eta orain Unai aldea murrizten hasi denean, gauza bera. Atzo Tafallan izan ginen, Tafallako ferietan, Elizondokoetan ere izango da. Jaialdi eder bat Elizondoko Baztan pilotalekuan, urriaren 28an ostiralarekin, arratsaldeko 6etan hasita, Victor eta Gaskue Salaberria eta Erostarberen kontra, eta ondoren Altuna edo Ezkurdia. Martijarekin, Irribarria eta Zabaletaren aurka. Lasoren sakea. Gurutzatua. Eraman Aitorrek. Luze jokatua. Eutsi Laso. Elordik berriz ere oso bizi. Gaiztotu egin zaio, txokora. Arro-arro Unaik. Aurrera egin du hemen, baina gantxoa txapara joan zaio. Zenbat balio zuen dandonek. Zenbat. 15-7, bai erreakzioari segida emateko aukera izan du, tanto gogor xamar batean gainera, baina txapara alde egin dio azken erremate horrek, eta honek esan nahi du, ba, berriz ere, sakea berea izango duela Elordik, orain esan dio, berak esan dio botileroari, ez botileroak berari, albotik atera behar dut. Eta bai, albotik oso ongi ateratzen aritu da, orain arte. Eta alaxe jarraitzen saiatu beharra dauka. Ez da erraza inbeste asmatzea. Ez, ez. Baina hori ere pazienteago jokatzen ari da, ia da hori nire Lasoa aurrera atzoko aukera izan duela eta ez duela asmatu. Baina... Ezker hormanatz. Eraman Unaik, aurrera egin du Aitorrek, baina txapara alde egin dio. Horrelakoak iritsi behar ziren, bai. 8-15. Oso betik hartu du, aurrera tu eginda. Sakerre matean, niztut aurrera atzeko ere batzu epa bazela. Baina oso albotik hartu du, oso behan, gainera. Baina zer nolako arriskua. Eta hori aurkariak gainera nabaritzen du, eh? Zuk ere erasora pasatzen zarenean edo sake hartzen duzunean men Lasok segurazki nabarituko duela presio hori, ez? Era bat ez badut asmatzen, honek gero sake hartzen badi sekulako arriskoa du. Orduan berak ere arriskatzeko garaian zalantzak izaten ditu. Andoni Aretxabaleta lagunekin solasean. Laso. Eraman ongi gainera. Gantxoa. Txokoan luze, ederra pilotaka da. Eutsi Aitorrek, Laso. Txokoan luze berriz ere bikaina. Bai ederra. Nafarraren tantoa. Eman egin dio. Eta oso ongi mugitzen ari da orain. Eta orain Elordirentzako berriz ere beste une zail bat, eh? Partida era bat aldatu da. Era bat aldatu da. Era bat aldatu da. Hasiera explosibo eta zirraragarrian dantzan ibili du Unai, baina orain gauzak aldatu egin dira. Orain ja tantoak lehiatuagoak dira. Unai kantxaren erdiguneaz ja nagusitzen ari da eta Aitor batetik bestera ibili beharrean lehenago ez bezala.
Ba, eta lehor diri momentu batzutan ere, ba, bueno, hasieran zuen, zait, puntutxo hori falta zaio, ez? Aurreratzeko garaian, askotan botera ari da gehiago jokatzen, atzean itxoiten dio pilotari, eta hasierako tantuetan, inolako zalantzarik gabe, aurrera egiten zuen, zeukan aukera bakoitzean. Eta taldea hori da. Ezker Orban sartu zaio Aitorri. Aurretik jotzen saiatu da, baina ez du lortu. 10 eta 15. Bai, eta Lasorentzako ere egoera erabatu da, eh? Ez bakarrik jokoan dituen sentsazioengatik, baizik eta ja aurkaria 5 antora duzunean eta oraindik 22ko lesente geratzen denean, ba bueno, ja presioa ere pixka duxatu egiten duzu burutik, ez? Solteago jokatzen hasiko da, segurazki, gero ta solteago, Laso, eta Elordiri asko kostako zaio 22 iristea. Hori da nire irudipena. Lasoren sakea. Ezker Orma gehiegirekin, eskuinez erantzun aula. Luze, luze. Horregatu behar da Elordi. Estela... Gantxoa Unai. Gainera etorri zaio, baina ongi utzi dio. Bolea luze. Hemen arriskutsu. Ordu aukera. Ez du bukatu. Bolea ona, tanto gogorra hau ere eraman Unai. Aitorren aukera Orma biko alege zaharrean. Luze, luze, eutxi Unai. Beste bolea bat, hau bikaina. Eraman. Eta txokoan luze. Azte tanto aiokatu duen. Ikara garria. Aparta. Elordi kongi ikusi du, zer egin behar zuen. Ikusten zen aurrera tu behar zela. Lehenengo pilotak adati ikusten zen, bera aurreraka joan nahi zuela, aurreraka. Eta izan duen lehenengo aukeran, aurrera egin du, eta bera aire dominatzen hasten denean, berari ere handik ateratzea oso zaila da. Oio ikutia jartzeko moduko. Bai, bai. Jokin Etxaniz, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Oio Ipurdia jartzeko moduko tantoa dela, esan du Xabierrek oraintxe bertan ikusi duguna. Bai, egia da, gainean oso importantia, ez? Hor momentu hor ikusten zan ja Laso atzetik zetorrela, eta gaina ondo jokatzen, da, ba bueno, Aitorre ondo jokatuta, tanto hortan, da lortu bitea, oain edarra izango zen, ba bueno, emezortzira jutea, ez? Sakea aprobetsatuz, da, baina bueno, ondo ikusten dut, oso ondo ari da jokatzen, ikaragarri. Baina ikusten da, ba, bueno, Laso hain hobeto da bilela, bera tanto askotan agintzen, baina bueno, a ber ze gertatzen da. Ezkerrik asko, Jokin. Bai, zuei. Jokin Etxaniz, enpresa banatako giro zuzendaria garrapatu dituanek. Ondo, ondo. Oi, ondo, jena, bera, gehiago zetakadaba. Sí, ondo, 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 primero ondo. Venga. Aitorren Ordi eta Garikoitz Txakartegi. Pilotaroaren eta botileroaren osabailoen arteko solasa. Partido asko deltzen da, eh? Zuretzako eta beraren edo gore bai. Arrazoi du egoizkarri honek, oraindik ere partida luzea geratzen da. Baina sei tantoren aldea. Beste horremesteren faltan, aldea handia da, eta Elordik sakea bere eskudu. Eta batez ere, momentu hola, tensio handiko momentuetan, Elordi oso ongi erreakzionatzen ari dela. Patxada handiz, partidan irakurketa ere ona izaten ari da. Ez da bakarrik momentu bateko gauza izan, asko asmatu duela baizik, eta beno, beste modu batera ere jokatzea. Ba bueno, jokatu behar izan duenean, beste modu batera ere jokatzen jakin izan du. Partida irekita, baina Elordi nahiko ongi bideratu da du. Aurrera eginez jarraitzen badu, aukera handiak izango ditu irabazteko. Baina aurrera egiten jarraitu behar da. Eta irabazteko aukera ere ikusten duzunean, Lasoren aurka, lehenengo finalerdiak, presio horrek, askotan atzera pauso bat ematera eramaten zaitu. Ikusiko dugu. Elordiren sakea. Ez da Ezker Orman sartu, bikain erantzun dio. Ez zuen urrutik goiko txapa. Ireki.
Laso botez. Elordik oinetara jokatu, ongi unai. Zulo ondia da hor. Jaso! Jokoan luze, ederra, ederra, horrari da. Erasaten, bolea zabalera, bikain unai! Eta horria abiatzeko gatzi gabe geratua zen. Aitor Elordi, partida pixkanaka pixkanaka gogortzen ari da, 167 pilotaka da, ez da kopuru ikaragarria, baina oso erio batean jokatutako tantoak izan dira, oso joko nekagarria da, eta hemendik aurrera ikusiko dugu esplosibitate horri eusteko bai. Gaiden. Bai, pilotak ere erabiliak daude. Horrek ere nistu lasoi laguntzen diola, ez? Tantoa gehiago landu behar da. Talantzen denean lasok ere badu kalitatea eta baditu armak, ba bueno, kontraera erasoan, ba defentsatik erasora pasatzeko eta horregatik, bueno, indik ere partida badago. Beste modu batera jokatzen nahi da. Ez horren azkar. Baina markatzearekin ez da aski, iristeko denbora ematen duelako eta beste joko bat ikusten ari gara. Eta lasok txokoan luze jotako pilotaka daekin erasaten dio behia. Bai, hasieran txokotik txokora jokatzen saiatu da, baina Elordi oso ongi, Elordiko oso ongi antzematen zion jokaldiari, eta Irez nagusitu egiten zen, baina orain lehenengo pilotaka da behira. Ikusten da nola Elordik zabalera egiten duen lehenengo pausoa, eta zula ondiagoa da. Orain honetan oso ongi landua zuen berriz ere tantoa lasok, ongi joan da bila, eta bazirudien dena alde izango zuela, baina frontisean koskaren maio du pilota horrek, edo ez dela Elordik gaizki joazelako hartutako efektoren baten ondorio izango zen, baina erabat barrura egin du pilotak eta salduta geratu daunai, eta jasotzerik ere ez du izan. 17 eta 11, eta partida pixkanaka aurrera doa. Eta ondorenko tanto hau funtsezkoa da. Hemen ikusiko dugu, begira nola landu duen tantoa, zenbat behartu duen hemen, eta horri aukera garbia zuen, baina barrura egin du pilotak eta guztiz saltuta geratu daunai, oso urruti geratu zaio pilota eta. Zer nolako mina egiten duen begasagain horrek, eh? Frontisia ukitu eta pilotak bera egiten duelako, baina aldi berean pilotak ala luzea delako. Horrekentzen diokea Elordi aurrera atualizateko eta bizotera jokatzera behartzen du. Eraman unaik! Botez jarri da Aitor. Unpairez jodu. Ezkerkada, erra. Sotamano txokoan efektuarekin, eraman Aitorrek. Gantxoa, hori eramaterik ez du izan. Ongi laso. Asko jokatzen ari da laso, eh? Eguneko eunean. Eta denen beharra, partida hau irautzeko. Bost antoren faltan, bosten aldea. Baina, sakea unaik. Asko balio zuen tanto honek. Hemendik aurrerakoek denek balio dute asko, orain artekoek ere bai, baina hor pentsa 18 eta 12 aldageletara joan eta pixka freskatzeko aukera izan balu. Sakea berea izanik, gauzak oraindik ere zailako jarriak zituzken lasok, baina tanto garrantzitsua izan daiteke hau. 18 eta 11 jartzeko aukera baitzuen. Horren, 12 eta 17. Bizkarreta Gerendia ingo pilotariak aterako usakea. Gaizto. Eraman Elordi. Hormabikoa ikusi egin dio ordea. Aurreratu egin daunai, baina ezker Sotamanoz. Gaizki jotakoa horrelakoetan oso ongi moldatzen da, baina hain betik lauterdian beti lanak zail izaten dira, eta tentsioa nabaritzen zaio buruz buruko txapeldunari. 18 eta 12, egoera kritikoa da. Unairentzat guztiz kritikoa, baina hau ez da amaitu.
iragarkietara goaz, eta hausia izango da partidako eta gaurko emankizuneko azken etenaldia. Amabi eta bat, Elordi aurretik, Aimar Olaizola Baikoko kirol zuzendaria du ondoan Ane Burua Mendiarazek. Aimar, azer nolako hasiera eman dion Elordi partidari ez sinistekoa? Ba, nik uste lehenbiziko sake berari tokatu zila, osongi aida sakatzen, ikusten da, Aitor konfiantzakin, mina hundia egiten sakekin, Unaien kasun pixkat hola azten zanen, ba, pixkan erbioz hori hartzen da, berak partiun ezin sartu, eta bueno, momentu zen zango bat osongi eta beste ezin jan, ez? Amabi eta bat, markagailua iraultzea ez da erraza? Ez, guain arte ikusi unagin, ez, baina, bueno, nik uste, ba, txapeldun aurren egontan, nik uste Unaia gaia badaukila partidunari buelta amateko, bakarra, ba, bueno, Unaia geberea, ba, hueki, marko, ez? Ezker gazko, Aimar. Halo, ez. Ba, beste hiru pilotaka da izan ditugu, sake bortitza, eta gero jo duen boleak, hau? Baina, nora joan da, amairu eta bat, eta gehiarren itzen nahuena gainera da modu berean jarraitzen duela, eh? Ze hasieretan hainbeste arriskatzea eta asmatzea batzutan ikusi dugu, baina maiuta bat joatea zait. Iru jota Olaizolaren narkoako partia bat etortzen zait dura, goita bita bat bukatu zen eta egun horretan iru jori dena atera zitzaion. Aurkoa horren antzekoa da. Sake gaiztoa eraman du, gero txokoan luze, daman unaik beste aukera bat, baina baztertu egin zaio. Berdin dio. Baztertu egin zaio, baina kiak goxo-goxo dena irteten ari zaio. Amalau eta bat. Eta bat ez ere, dene patu dute, egin unai jaso saiatu beharko zela txapatik gertuago jotzen, eta baina Elordik ez du aukerarik ematen, eh? Bi pilotak adan bukatzen ari delako. Hau da, Lasok ez du aukerarik aurreratu edo botera, ba bueno, tanto alantzego baizik eta ira, beti pilotaren atzetik, justu iristen da pilota joa alizateko, eta hurrengo pilotak adan, Elordi aurreratu egiteta, eta inolako denborarik gabe emat, ez dio ematen, reakzionatzeko. Buruz buruko txapeldunak tanto bakarrarekin segitzen du. Amalau eta bat aurretik Elordi. Beste bat. Eran manunaik, gantxoa, ez dio ez erregin. Beste aukera bat, ezker zehar bikaina. Jaso Aitorre bukatu beharrekoa du, eta barruan ozta-ozta, biladoa, eta hor bukatu du. Lauterdiko arrasto oso urbiltzuen pilota horrek, eh? Bai, baina Lazo bai pixkat gehiago arriskatu duela ezkertzear horrekin, eta hor bai lortu duela kantxaren erdigunetik Elordi atera eta bera egintzen hasteko. Arriskoak hartu beharko ditu, baina malau eta bi, eh? Venga, hanketa kruzatu ongi. Jakinda Elordik sake hartzen duen bakoitzan zer nolako arriskua duen. Venga. Partide honek, hori urduin kolorea du. Ja, bueno, momentu dela batean Laso hasi beharko da bera ere jokatzen eta egintzen, eh? Ja, peintzat partida galdutzat ematen badu, nintzut ere rasatu daitekela, eta gian orduan hasiko da bera ere arriskuak hartzen, hauzak zailago jartzen, eta orduan Elordi tokatuko zaio sufritzea. Lasok ere horretarako gaia baduelako. Bai, noski. Espezialitate guztietan jokatzen du asko Lasok. Baina orain arte ikusi duguna zinez txundigarria izaten ari da. Eta orain laso da, baina berak ere asko asmatu behar. Saketik hasita. Gaiztoa sakea. Eraman Aitorre. Unai. Zirrista. Jaso Elordi. Aurreratu da. Gantxoa. Eraman Aitorrek beste bolea bat, goitik bera bikaina, eraman hori ere. Zer da hau? Unai, txokoan luze, derra pilotaka da. Hauxe izan daiteke Unairen zat inflexio puntua. Tanto ona jokatu du, behartu du Aitor, eta ustekabean harrapatu du azken pilotaka da horrekin. Hiru eta amalau, 104 pilotaka da. Dara matzate. Venga, eh? Ondo. Atornazia, bezupe bizkat eta Elordik izan du, eh?
izan du aukera berriro ere nagusitzen hasteko, baina hor pilota eramatearekin konformatu da. Pilota arrotu du eta orduan Lasok izan du beste aukera bat. Beira, hauxe. Den pilota arrotzearekin konformatu da, txapatik ez du gertu jarri eta orduan Lasoren ezkerka da benetan aparte izan du. Baina defensan ere oso ze pilota eraman ditu. Lasok lau bost tanto jarraian egiten baditu, behintzat zortzigarren lortzen badu, Elordi bentzat ere gauza aldatu egingo da, Zegoita bigarren oraindik oso urruti dago eta aldea txikiagoa bada, orduan agian bai presioa nabari dezakela. Pilota gastatuagoak ere, sake errematean min egitea zailago da eta horren bila joango da Unai Laso. Izkarretaren gerendia ingo pilotariaren sakea, oso gaiztoa. Eta tanto, arroegi erantzun dio. Maia bitarrak, lau eta amalau. Pozoitxua zen. Oso pozoitxua, bai, bai. Oso misakatua izan da. Horain Lasoren helburua izan behar du burua hotz mantentzea. Partian sartuta jarraitzen badu, iruditzen zait aukerak izango dituela. Pentsa ezagun Elordik sekulako maila izan duela orain arte. Jarraituko aldu horrela 22. arte. Oso zaila da, oso gutxitan gertatu da historian zehar, horrelako partida oso bat egitea inbeste arriskatuz, eta dena nolako utxi gabe, eta inbeste tanto egitea. Eta Lasok hori badaki, eta gero gainera, egitzen badiogu, ba bueno, 22. oraindik urruti badago, eta presio hori nabaritzen badu, ba agian bera ere zalantzak izango ditu, ez, momentu batzutan aurreratzeko garaian. Orduan ere, ze sake eraman du, ikaragarria, oso oso zaila. Unai, abiadura eman nahirik. Ezkerra irez luze nahi zuen, ez du asmatu. Ezker horma dezenterekin jo du hor, txokora Elordik, Unai oinetara jokatu. Antxa erdia berea du orain bizkarretarrak. Eta tantoa gorri, bost eta amalau. Ez da ginik horre amalau eta bat aurretik joan da Elordi eta artekariak nik uste hauek ere erreakzionatu ezinik zebiltzala. Orain zerrote diote. Bost eta amalau. Eta hor langile, bale? Mora. 170. Milasi. 170. 50. Xavier, ba, aldamenean daukagu Martin Erauzkin. Martin, zer ari zarete kantatzen? Eun, aigea, iten momentu ontan, eun berrogei iriegeite. Aldatu egin da ez da partida ez da esperotakoa? Bai, amalauta bost, lehen hau bentak handi hartu do. Baina Lasok errespeto handi esartzen da. Eskerrik asko. Bale, bai, gero arte. Iragarkietara goaz. Sakeak bost, erreferak amalau. Amar eta huts eta amalau eta bat aurretik izan da Aitor Elordi Unai Lasoren kontra. Partida zeharo aldatu beharra zeukan Unaik eta hasi dela ematen du. Azken tantoak desberdinak izan dira, luzeagoak, jokoan ekimena hartu du Unaik. Eta gauzak aldatzen hasi dira, baina aldea handia da. Eta edozin utxek aukera emango dio
joke elordiri berriz ere sakea berreskuratu eta azkeneko takada egiteko. Lasoren sakea. Atxeden aldi taktiko eta gero tanto garrantzitsua Lasoren zat. Lauan pumpa, azpi-azpiti gaiztoa, ikadakarri gaiztoa. Zintzen du, kitu. Ez du, kolpea tiratzerik ere izan, motz-motzean eta ezker orman hiltzera, 6-14. Oso garrantzitsua, gorrolako tanto azkarrak, markabian bisanaka, bisanaka, aurrera, da bueno, urbiltzeko, eta... Baina hori pentsatzen dut zalantzaren bat izango duela, eh? Zer partidara bat kontrolpean zuen, oraindik eraldea handia, baina gero eta... Alde txikiagoa, eta goita bi oraindik urruti, joko aldatzen ari da. Azkeneko bi irutantoan ikusi gunoa elordi pixar gehiago botera jokatzen egon den. Lasoren sakea, gaiztoa hau ere, oso gaiztoa, eta tanto, zazpi eta amalau. Elordi galde ura hartu duenean sakea izan da kakoetako bat, eta orain Unai aldea murrizten hasi denean gauza bera. Atzo Tafallan izan ginen, Tafallako ferietan, Elizondokoetan ere izango da. Jaialdi eder bat Elizondoko baztan pilotalekuan, urriaren 28an ostiralarekin, arratsaldeko 6etan hasita, Victor eta Gaskue Salaberria eta Erostarberen kontra, eta ondoren Altuna edo Ezkurdia Martijarekin Irribarria eta Zabaletaren aurka. Lasoren sakea. Gurutzatua. Eraman Aitorrek. Luze jokatua. Eutsi Lasok. Elordi berriz ere oso bizi. Gaiztotu egin zaio, txokora. Arro-arro Unaik. Aurrera egin du hemen, baina gantxoa txapara joan zaio. Zenbat balio zuen dandonek. Zenbat. Amabost eta zazpi. Bai, erreakzioari segida emateko aukera izan du, tanto gogor xamar batean gainera. Baina txapara aldegin dio. Azken erremate horrek. Eta honek esan nahi du, ba, berriz ere. Sakea berea izango duela Elordik, orain esan dio, berak esan dio botilleroari, ez botilleroak berari, albotik atera behar dut. Bai, albotik osongi ateratzen aritu da orain arte, eta alaxe jarraitzen saiatu beharra dauka. Ez da erraza inbeste asmatzea. Ez, ez. Baina hori ere pazienteago jokatzen ari da, ia da hori lasoa aurreratzo gaukera izan duela eta ez duela asmatu. Baina... Ezker Ormanaz. Eraman Unaik. Aurrera egin du Aitorrek, baina txapara alde egin dio. Horrelakoak iritsi behar ziren, bai. 8:15. Oso betik hartu du, aurreratu eginda. Sakerre matean, bueno, iztut aurreratzeko ere batzu epa bazela. Baina oso albotik hartu du, oso behan gainera. Baina zer nolako arriskua. Eta hori aurkariak gainera nabaritzen du, eh? Zuk ere erasora pasatzen zarenean edo sake hartzen duzunean, men Lasok segurazki nabarituko duela presio hori, ez? Era bat ez badut asmatzen, honek gero sake hartzen badi sekulako arriskoa du. Orduan berak ere arriskatzeko garaian zalantzak izaten ditu. Andoni Aretxabaleta lagunekin solasean. Laso. Sakiona. Eraman ongi gainera. Gantxoa. Txokoan luze ederra pilotaka da. Eutsi Aitorrek, Laso. Txokoan luze berriz ere bikaina. Bai ederra. Nafarraren tantoa. Eman egin dio. Eta oso ongi mugitzen ari da orain. Eta orain Elordirentzako berriz ere beste une zail bat, eh?
Partida era bat aldatu da. Era bat aldatu da. Hasiera explosibo eta zirraragarrian dantzan ibili du Unai, baina orain gauzak aldatu egin dira. Orain ja tantoak lehiatuagoak dira. Bai. Unai kantxaren erdiguneaz ja nagusitzen ari da eta Aitor batetik bestera ibili beharrean lehenago ez bezala. Ba, eta lordiri momentu batzutan ere, ba bueno, hasieran zuen zait puntutxo hori falta zaio, ez? Aurreratzeko garaian askotan botera ari da gehiago jokatzen, atzean itxoiten dio pilotari eta hasierako tantuetan inolako zalantzarik gabe aurrera egiten zuen zeukan aukera bakoitzean. Eskia taldea hori da. Ezker orban sartu zaio Aitorri. Aurretik jotzen saiatu da, baina ez du lortu 10 eta 15. Bai, eta Lasorentzako ere goera erabat aldatu da, eh? Ez bakarri jokoan dituen sentsazioen gatik, baizik eta ja, aurkaria bostan tora duzunean, eta oraindik birako lexente geratzen denean, ba, bueno, ja, presioa ere usatu egiten duzu burutik, ez? Solteago jokatzen hasiko da, seguraski, gero eta solteago, Laso, eta Elordiri asko kostako zaio 22 iristea. Hori da nire irudipena. Lasoren sakea. Erroma gehiagirekin, eskuinez erantzun aula. Luze. Horregatu behar da Elordi. Estela. Gantxoa Unaik. Gainera etorri zaio, baina ongi utzi dio. Bolea luze. Mendarrizkutxu. Ordu aukera. Ez du bukatu. Bolea ona, tanto gogorra hau ere eraman Unaik. Aitorren aukera Ormabiko alege zaharrean. Luze eutxi Unaik, beste bolea bat hau bikaina, eraman, eta txokoan luze zer. Aztetan doa jokatu duen, ikara garria. Aparta. Elordi kongi ikusi du, zeri indiartuen, ikusten zen aurreratu behar zela, lehenengo pilotaka dati ikusten zen, bera aurreraka joan nahi zuela, aurreraka. Eta izan duen lehenengo aukeran, aurrera egin du, eta bera aire dominatzen hasten denean, berari ere handik ateratzea oso zaila da. Oio ikurria jartzeko modukoa izan. Bai. Jokin Etxaniz, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Oio ikurria jartzeko moduko tantoa dela, esan du Xabierrek oraintxe bertan ikusi duguna. Bai, egia da. Gainan oso importantia, ez? Hor momentu hor ikusten zan ja Laso atzetik zetorrela, eta gaina ondo jokatzen, da... Ba bueno, Aitorre ondo jokatuta, tanto hortan, da lortu ditea, hain edarra izango zen, ba bueno, 18ra jutea, ez, sakea aprobetxatuz, da, baina bueno, ondo ikusten dut, oso ondo ari da jokatzen, ikaragarri, baina ikusten da, ba bueno, Laso hain hobeto dabilela, bera tanto askotan agintzen, baina bueno, a ber zer gertatzen da. Eskerrik asko Jokin. Bai, zuei. Jokin Etxaniz, enpresa banatako Irol zuzendaria garrapatu ditu banek. Ondo. Hoi kontu dira, bera, que jorretak adaba. Sí, ondo, primera ondo. Venga. Aitor Elordi eta Garikoitz Txakartegi. Pilotaroaren eta botileroaren osabailoen arteko solasa. Partido asko deltzena, eh? Zuretzako eta beraren edakore bai. Arrazoi du egoizkarri honek, oraindik ere partida luzea geratzen da. Baina sei tantoren aldea, beste horremesteren faltan, aldea handia da, eta Elordik sakea bere eskutu. Eta batez ere, momentu hola, tensio handiko momentuetan, Elordi oso ongi erreakzionatzen ari dela. Patxada handiz, partidan irakurketa ere ona izaten ari da. Eta bakarrik momentu bateko gauza izan, asko asmatu duela baizik eta beno, beste modu batera ere jokatzea, ba bueno, jokatu behar izan duenean, beste modu batera ere jokatzen jakin izan du. Partida irekita, baina Elordi nahiko ongi bideratu da du. Aurrera eginez jarraitzen badu, aukera handiak izango ditu irabazteko, baina aurrera egiten jarraitu behar da.
eta irabazteko aukera ere ikusten duzunean, Lasoren aurka, lehenengo finalerdiak, presio horrek, askotan atzera pauso bat ematera, eramaten zaitu. Ikusiko dugu. Elordiren sakea. Ez da ezkerra orman sartu, bikain erantzun dio, ez zuen urruti goiko txapa. Ireki. Laso botez. Elordik oinetara jokatu, ongi unai. Zulo ondia da hor. Jaso! Jokoan luze, ederra, ederra, horrari da. Erasaten, bolea zabalera, bikain unai! Eta horria abiatzeko gatzi gabe geratua zen. Aitor Elordi partida pixkanaka pixkanaka gogortzen ari da. 167 pilotaka da, ez da kopuru ikaragarria, baina oso erio batean jokatutako tantoak izan dira, oso joko nekagarria da. Eta hemendik aurrera ikusiko dugu esplosibitate horri eusteko, bai, gaiden. Bai, pilotak ere erabiliak daude. Horrekaren istu Lasoi laguntzen diola, ez? Tantoa gehiago landu behar da. Talantzen denean Lasok ere badu kalitatea eta baditu armak, ba bueno, kontraerasoan, ba defentsatik erasora pasatzeko eta horregatik, oraindik ere partida badago. Beste modu batera jokatzen nahi da. Ez horren azkar. Ina markatzearekin ez da aski, iristeko denbora ematen duelako eta beste joko bat ikusten ari gara. Eta Lasok txokoan luze jotako pilotakadekin erasaten dio behia. Bai, hasieran txokotik txokora jokatzen saiatu da, baina Elordi oso ongi, Elordiko oso ongi antzematen zion jokaldiari, eta Irez nagusitu egiten zen, baina orain lehenengo pilotakadan behira. Ikusten da nola Elordik zabalera egiten duen lehenengo pausoa, eta zula ondiagoa da. Orain honetan oso ongi landua zuen berriz ere tantoa Lasok, ongi joan da bila, eta bazirudien dena alde izango zuela. Baina frontisean koskaren baio du pilota horrek, edo ez dela Elordik gaizki joazelako hartutako efektoren baten ondorio izango zen, baina erabat barrura egin du pilotak eta salduta geratu daunai, eta jasotzerik ere ez du izan. 17 eta 11 eta partida pixkanaka aurrera doa. Eta ondorenko tanto hau funtsezkoa da. Hemen ikusiko dugu, begira nola landu duen tantoa, zenbat behartu duen hemen, eta horri aukera garbia zuen, baina barrura egin du pilotak eta guztiz salduta geratu daunai, oso urruti geratu zaio pilota eta. Zerrolako mina egiten duen sagain horrek, eh? Frontisia ukitu eta pilotak bera egiten duelako, baina aldi berean pilotak ala luzea delako. Rekentzen diokea Elordi aurrera dualizateko eta luzotera jokatzera behartzen du. Eraman unaik! Botez jarri da Aitor. Unpairez jo du. Ezkerkada, erra. Sotamano txokoan efektuarekin, eraman Aitorrek. Gantxoa, hori eramaterik ez du izan. Ongi Laso. Asko jokatzen ari da Laso, Eguneko egunean. Eta denen beharra, partida hau irauntzeko. Bost tantoren faltan, bosten aldea. Baina, sakea unaik. Asko balio zuen tanto honek. Hemendik aurrerakoek denek balio dute asko, orain artekoek ere bai, baina hor pentsa 18 eta 12 aldageletara joan eta pixka freskatzeko aukera izan balu. Sakea berea izanik, gauzak oraindik ere zailako jarriak zituzken Lasok, baina tanto garrantzitsua izan daiteke hau. 18 eta 11 jartzeko aukera baitzuen. Horren, 12 eta 17. Bizkarreta Gerendia ingo pilotariak aterako usakea. Gaizto. Eraman Elordi. Ormabikoa ikusi egin dio ordea. Aurreratu egin daunai, baina ezker Sotamanoz.
gaizki jotakoa, horrelakoetan oso ongi moldatzen da, baina hain betik, lauterdian beti lanak zail izaten dira, eta tentsioa nabaritzen zaio buruz buruko txapeldunari. 18:12, egoera kritikoa da. Unairentzat guztiz kritikoa, baina hau ez da amaitu. Iragarkietara goaz, eta hausia izango da partidako eta gaurko emankizuneko azken etenaldia. Entzun ondo jaun andreok, Bilboko Bizkaia pilotalekuan 2022. Urteko Euskolabel lauterdiko txapelketan bigarren jardunaldian irabazleen lehen jardunaldiko irabazleen arteko partidan Elordik 18, Lasok 12. Freskatu bat hartu dute eta ea orain Lasok zer asmatzen duen? Bai, zerbait asmatu beharko du. Baina orain pilota Elordiren teilatuan dago, eh? Elordirentzat orain Ibai iritsi dela, finalerdietan egon nahi badu, hori bakarrik, ez? Bere ibilbide profesionalen sekulako aurrera pauso bat eman bai, nahi badu. Bai, orixe. Orain du bere bizitzako aukera, aukerarik onena. Eta lau tanto hauek sekulako presioa suposatuko dute berarentzat, baina orain arte bezala jokatzen jarraitzen badu. Kontuz Elordirekin. Ikusiko dugu. Sake gaiztoa. Oso gaiztoa. 19:12. Horrelako tantoek sekulako arnasa ematen dioti Elordiri. Ze hiru minutu batxeden aldian segurazki burutik gauza asko pasa da zeizkiola Elordiri, ez? Intentsitate berean jokatzen jarraitu behar dut, hausa jokatu behar dut, bai, iruzuna, baina aldi berean, behira, finalerdia eta ate joka, lau tanto elortzen baditut, behira zer lortuko dudan. Eta guzi horretatik bueltan, horrelako tanto azkar bat lortzea sekulakoa da. Ero eta urbilago, 22 Elordi. Nork esango zuen, eh? Txapelketa aurkeztu zenean. Bai, Uribarria sartuko da, ez da sartuko, ez da sartzen bada, agian Elordi geratuko da kanpoan. Ba, beira, zer nolako jokoa duen honek. Ez dio ezer egin hor, bere burua saldu besterik ez du egin. Laso, Ormabikoa, dikaina benetan, zer nolako gurpila eman dion, baina Aitorrek sake hueltan izan duen aukeran, ez du asmatu, barkatu egin du oraingoan. 13:19. Barkatu egin du, horrelakoetan nabaritzen da presioa, esaten genuen guzia, zer nolako garrantzia duen puntu honek. Bihar Donostiako Atano hirugarrenean,
Arratsaldeko bostetan hasiko da jaialdia lehendabizi binakako partida. Erbat, Irribarria eta Tolosa Esposito ez da Zabaletaren kontra. Esposito debutatu berriari haze partida jarri dioten. Eta ondoren, lauterdiko Eusko Label txapelketan, Altuna hirugarrena eta Pello Etxeberria nor baino nor gehiago. Badakizue, Altunak lehengoan Peñaren kontra jokatutako partidak ez duela balioko sailkapenerako. Beraz, Altunaren zat, lehen partida baliagarria izango da. Pello Etxeberriak berriz, puntu bat badu, Darioren aurka lortutakoa. Sakez egindakoa, azkenengoa Unaik, 14-19. Partida badago, badago oraindik. Sakez bost, Unaik lau elordik. Beste bat ere izan da elordirena Lasok eraman gabea. Eramateko iruditu zaigu, baina bosna sake erantzunik gabe geratu da. Hau gaiztoa, oso oso gaiztoa, edaman ordea Aitorrek. Erdi erdian utzi du, bila doa Aitor, ongi. Bolea! Oinetara jokatu nahi, erki moztua, jaso, baztertu egin zaio, ordu aukera, Unaik, txokoan erki moztua, bizi-bizi, pasa egin du gainera, 15-19. Tanto oso na, oso ongi jokatua, bien aldetik, Elordi saiatu da, berriz ere aireko jokoa berreskuratzen, lortu egin du. Baztertu egin zaio. Bai, baztertu egin zaio, hori izan da, ala ere ongi markatu du, baina gero Laso... Anketatik oraindik gusten dugu oso fresko dabilela, oso ongiarria pilotaren atzean, eta pilota azkar horrekin tantoa lortu du. Bueno, artekariak urrutu izan bardo guztiago eta antzeman ezen egin abil, zer dioten. Baina, apustuzaleek espero ez bezalako partida ikusten ari gara. Favoritoa, oso, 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 favoritoa zara. Laso. Gero zale gazteak. Unairen sakea. Gaiztoa, gaiztoa, eraman ordea Aitorrek. Eta barruan da. Beste sake bat. Jaso hori ere, Laso. Gantxoa bikaina eta abiatzerako ja joan azuen pilota hori bigarren alegin bat ere egin du abiatzeko, baina ezinezkoa zen. 16-19 aldeak ikaragarri murriztuak ditu buruz buruko txapeldunak eta orain bigarren etenaldia eskatu du Elordi. Hane, zer eskatu beharreko atxeenaldia. Bai, eskatu beharrekoa zen. Partia bizkateten, eta... Laso egiten ari dena ere badu merimitua, bere merimitua, eh? Eta aldala mohotxu, zabaldu bizkat, eta mohotxu bizkat behar. Izango ez du, ba. Horren beti horri kontra, eta tala ere jarraiztuta, bai. Eta segi, zaila da horrelako ego ere iguelta ematea. Oso, zaila. Bat sufritzen den horrelako partietan, eh? Zorain biak sufritzen ari dira, eh? Batetik Laso darama partia osoa sufritzen. Esan ez, honen kontra zerin behar du, nola jokatu behar du, eta horren besteko aldea aukariak duenean gainera ezin duzu barkatu, ezin duzu txikein, ez duzu momentu batean esorte jokatzen. Eta aldi Zelordik, 18. edo 17. arte gozatzen ikusi dugu, baina orain erresponsabilitatearen presio ere nabaritzen hasi da. Venga, Aitor, venga, siniste, hostia. Sinisteko eskatzen zien botillero, bai. Ia hasierako bai. Esplosibitate puntu daia pizkaba galduta. Eta aurkariak ere 16 baditu, hiru tantora besterik ez da jarri. Hiru tantora du aurkaria, baina hiru tantora ere bere garaipen preziatua. Baina asko kostatzen dira horrelakoak. Bueno, 15-19 40-10. Martin Eganeri esan dionez,
beste tanto bat ere egin du naik. Eta sakea Bizkarreta Gerendiaingo pilotariarentzat. Laso. Oso motzean, baina balekoa. Sokora. Sokora nahi zuen, ez du gozatu. Elordiren aukera. Ongi, oso, ongi, na. Laso haze pilotaka da jo duen. Eraman ordea. Agintzera pasatu da berriz ere Nafarra. Eraman Aitorrek. Mendu. Ordu aukera. Kanpora. Kanpora joan zaio. Aukera garbi garbia izan du berriz ere txokoan luze jotako pilotaka da bati esker. Dena alde zuen, baina gantxoa arrastuaren gainera joan zaio. Gauzak hainungi egin eta gero oso gutxikan markatzen ditu horrelakoak unai Laso. Venga, Artornasia. Ostia. Ea gantxoa frontisetik oso hurbil zego, baina gila pilota dilindan zetorrela oso goitik. Horrelakoetan asko asmatu behar da, oso ongi utzi behar zaio posturari azkeneko unera arte. Ze gutxigatik joan zaio kanpora. Berreun eta hogeita amaika pilotaka da. Sakea Elordirentzat. Eta Laso asko jokatzen ari da, baina hasieran hainbesteko alde hartu dio, eta horri buelta ematea zaila da, jokoan da Elordi. Hasierakoa ez da, baina hone kongi jokatzen badak. Eira orain ere zesake atera duen Jaso Unaik. Bolea ez ainona, Sokora. Oinetara jokatu nahi. Laso. Berriz ere txokoan nahi zuen luze, ez du asmatu. Unpaire Zaitor. Aurreratu egin da Unai, gantxoa. Bildu. Gorra tanto hau. Oso gorra ere. Laso. Sokoan luze berriz ere. Horra dira. Horra dira aurkaria dantzan jartzen. Amazazpi eta hogei. Bai, jokaldi horrek asko balio. Beste amasei pilotaka da. Eta biagia oso unatuak. Bai, Elordi batez eskuinare egin kostatzen nahi zaio ezkerparetan sartzea altura gehiegi eman gabe, askotan aurreratzen zaio Laso. Elordik eskuinez jotzen duenean eta horregatik pasatzen da erasotik defentsara. Eskuinez ibiltzen zaitu orbotera pixkat gehiago kostatzen nahi zaiola. Bai, eta gero berak txispa pixka bat galdu du, pilotek ere bai, eta ja hasieran bezala ustekabean harrapatzeko gaitasuna murriztu badu. Bai, markatzearekin jada ez da aski, pilotari eman bar zaio. Baina meritu handia biegiek egiten ari diren partida, eh? Elordi beste modu batera ere jokatzen badakiela demostratzen ari da, eta Lasoren ari, sekulakoa da, eh? Horlako aldea egonda tala ere partidan zentratuta jarraitzea, nik horri sekulako merituaren ematen diot. Laso. Gaizto, eraman ordea. Jaso hori ere, Ormabikoa, bikain! Emezortzi eta hogei, badator Laso, badator, baina denean asmatu beharra dauka. Itantora beste diketa jarri. Eta horrein ere, Elordik izan du aukera, baina ditzen zait, batez ere Lasok moztu duen horretan, Eira, honetan, pilota berak uste baino askoz utxiago irten dela prez baitzegoen hor ezkerrarekin pilota arrotu eta agian erasora pasatzeko. Baina hori egin zaio, eramaterekin aski izan da eta gero Lasok egin duen jokaldia meritu handikoa, eh? Sotamano, Zormadikoa, non jarri duen. Beste tanto bat beharko luke Lasok dirua berdintzeko.
Basoren ama urduri. Ama eta aita basoren gurasoak dituzu hor. Zena sufritzen den horretien. Unai. Eta gaitkira gindio. Bai, eta indarra hundiri gabe atera du. Gero bebetik eta ezin. Azte tanto jogatu den lasok, eh? Markatu egin du. Boteari oso... Otea oso gaizki eragin dio. Joan ere ez da ongi joan, lasterkaldia zerbait balu bezala joan da. Trake xamarra izan da, bai. Gainera sartu zaio pilotan, izutu pilotak ere labilak daudenez horrelakoak egiten ditu. Ea Inigo Urreaga gure errealiza horiak eta laguntzaileek. Ez xakearena bakarrik, lasterkaldiarena albaldin bada. Nola joan den lasterka? Zaintiratu bat balu bezala edo joan da. Ez da ongi joan, eta horrela joan da zaila da xakea behar bezala ateratzea. Begira. Etzen lasterkaldi normala iruditu. Hogeita bat eta emezortzi, lau aukera Aitor Elordik buruz buruko txapelduna eraisteko. Sake gaiztoa. Eta lehenbizikoan bukatu du. Hogeita bi eta emezortzi, Aitor Elordik merezimendu osoz irabazi dio buruz buruko txapeldunari. Eta pentsa. Zer egin duen. Pentsa zer egiten ari den mutikoa. Zer egiten ari den aurtengo txapelketan. Lenguan egun hogeita amarri, hogei bi. Oso, oso favorito Joseba Ezkurdia. Hogeita bi eta amazazpi irabazi zuen Aitorre. Gaur ere berdintxu apustuak. Gaur hogeita bi eta emezortzi irabazi du Aitorrek. Eta jokatu duen partida lehen zati zirraragarriarekin, baina gerora sufritzen jakin, beste erabatera jokatu beharra etorri zaio, baina sakei erantzuten eta ere txukun moldatu da, sufritzen jakin du, eta merezi izan du irabaztea. Merezi izan du, Xabier, hasiera benetan ikaragarri izan dela, baina gero, pixka bizitasun hori ere galdu duenean, sufritzen jakin izan du, esaten genuena. Bai, pilotari arriskutsua, pilotaria da, nahi duzuna, baina gero burua ere ikusten dazkoz, ez dakit, landuagoa duela debutatu zuenean, baina sekulako txapelketa egiten ari da, eta gaurko partida benetan, ikaragarri izan dela. Biek sekulako mailan aritu dira, bakoitza berean, une asko gondira oso garrantzitsuak izan direnak, eta une horietan oso ongi eusten jakin izan du Elordi. Benetan... Bueno, ba honek zer esan nahi du alde batetik, Elezkanok lehen ere aukerak galduak zituen, baina ia matematikoki Elezkano datorren asteburuan jokatuko du. Baina ja Elezkano finalerdietarako aukerari gabe geratu da. Aitor Elordi hor izango da finalerdietan, nahiz eta hurrengoa hogeita bi eta huts galdu. Eta lehenengo bezala gainera. Eta hori da, multzo buru gisa pasatuko da. Eta horrek zer esan nahi du. Ba, bi txapeldun handik Joseba Ezkurdiak eta Unai Lasok. Unai Lasok eta Joseba Ezkurdiak. Ba, final laurdenetako partida klasiko bat jokatuko dutela. Irabazten duena, final erdietara pasatuko da. Eta galtzen duena, etxera. Ikustekoa izango da hori. Aurrera, Ane. Aitor Elordi, zorionak. Zerri asko, Ane. Final erdietan zaude, sinesten alduzu. Ba, izan ondino, geze, azkenien partidu bastante komplikau da. Beteina, zurretik esina, baina arnazai gondo hartu, eta egizan ba, hankak ezostila erantzuten. Eta bera joa oso arriskutsu onda, nipetotetik herri joztela, eta gero horre eskerrakin luze jota txoku, enbina hundi zitxosten, eta bagainera etorri eta egizan ba azkeneko partidoan, azkeneko zati hortan tantu amaitzi kosta jatan, defenditzen ibilena zelako era bat. Baina, bueno, berak inda bezen utz batzu esker, ba, gota bireltzi duot, eta ikera harri bozik. Eta egin duzun hasierari esker, ere bai, ama lau eta bat aurreratu zara, Aitor, ikaragarri dena atera zaizu? Bai, hasieran ba, pelotak zeuaz da brio dexente seguen, eta ni egizan ba, oso ondo aurkitzen itzela, sakiakin abia duri moten otzen, eta gero sake bueltan be, ba, bai eskerrakin eta bai boleakin ba, ritmo ondixe gartzen aben, eta bera ba, hor defentzan ibilira eta atzerak ateratzen aben, ez? Eta, bueno, eskerra pa, takada haundi hori eioten, segero, bueno, azkenien partiduan, bigarren partiden bierri zehot, baina, bueno, gaurko helburu ogota bireltzi izan, atzo Ezkurdiak irabazetxe ba, gaur garaipenakin ja semifinaletan nago, eta ba, egiz izan, ba, sinistu ezin doen dinok,
aurreko urti baino pausotxo bat gehiago jot eta oso kontentu. Zorionak, Aitor. Vale, eskerrik asko. Gozatu. Ba, eskerrik asko. Bejonda iala, Aitor. Iaz final laurdenetako ligaxkan sartu zen. Aurten hori lortua zuen, baina hori ere esan behar da, aurretik Jakari irabazi zion final zortzirenetan. Eri Jakari, buruzburuko txapeldun izandako beste bati. Eta gero, Ezkurdia menderatu, eta gaur Laso egungo buruzburuko txapelduna. Lasok 15 egin eta 6 galdu, Elordik 16 egin eta 3 galdu. Sakez, bosna. Airez, launa. Dejadaz egindako bat ere bai, Aitorrek. Moztuta bat Unaik, bi Elordik, bi paretaz pina egin dituzte. Luze jota, hiru egin ditu Lasok, bat Elordik. 245 pilotaka da. Ordu betera hurbildu dira, 58 minutu eta 47 segunduko iraupena izan du. Eta orain, multzo buru, multzo honetan buru, lehen postuan, Aitor Elordi. Eta beste multzoan, zeinek nahiko du orain bigarren geratu? Mikel? Hemen joko ikaragarriarekin dago, Aitor Elordi, eta errespeto latza sartzen ari da, Oso arriskutsu dago, oso ongi jokatzen, era asko gozatzen. Batez ere, adin bat baduelako, eta horrek ere niustu baduela bere garrantzia, Hau da, ona iriste asko kostatzaio eta berak badaki txapelketa honetan disfrutatu behar duela. Fisikoki oso ongi prestatua, hori ere esan beharra dago, eta bai, inork ez dio zero paritu, eta Ezkurdia eta Lasori irabazten badiozu zerbaitengatik da, ez da kasualitatea. Eta gehiago esango dizu, Xabier. Gainera Aitor Elordi tipo oso sanoa, umila izan da beti, eta horrelako jendeari, horrelako gauzak gertatzea, nik uste ere politia dela. Bueno, eta aurten, Aitor Elordi, ikusten duzue zer nolako gauzak egiten ari den, baina lengu igandean, peinak, antzeko beste ukaldi bat eman zuen. Hor goian dauden horien mailan. Iep, gu ere hemen gaude pa. Eta aurtengo lauterdikoan, hor goi mailako leia horretarako adituen kalkuluetan sartzen ez ziren pilotari batzuk ari dira, sekulakoak eta bi egiten. Barka, Xabier, Unai Laso daukagu. Aurrera, Lasorekin. Unai, zail jarri zaizu partida hasieratik, hala ere partidan jarraitu duzu, baina ez da posible izan. Bai, hala izan da, hasieran... Zagiz erbat, nik uste bere joko izugarriagatik alde egin zait. Markagaiutik, 14 joan naiz, eta, bueno, ni ondo sentitzen nintzen, baina, bueno, sakekin eta geho beraren abiadurakin nik uste mina asko egin diagara. Eta, bueno, geho segin dut partidura, nire joka egiten, geho ondo jokatu eta azkenean faio batzuk inditu, hor negoen, baina, bueno, bere zemaitza ezatxarra galdu, baina, bueno, 14 joan da ez dago ezki. Datorren astean jokatu beharko daunai? Bai, hala da, hor hiledo biziko partido izango da, eta bueno, motibatuta, azkenean hau banekien, Elordi aurkari oso gorra zele, oso arriskutsua zela, eta bueno, hau gertatu da, bera izugarri jokatu du, nik uste merezi duela, eta bueno, bain azken partidua, Joseban aurka, oso partido gorra, baina bueno, poliki aldi berean. Mila esker, Unai. Venga, eskerrik asko. Partidako horra izango da, Unai Lasorentzat, partidako horra izango da, Joseba Ezkurdiarentzat ere. Ez da oso urrunera begiratu beharrik azken aurrekari aurkitzeko, San Fermin egunez elkarren kontra jokatu zuten, Labrit pilotalekuan San Fermin torneoaren, lauterdiko San Fermin torneoaren finalean sartuak ziren biak, Josebak askoz gehiago jokatu zuen, ja partida utxia zuelarik lesio txiki bat ere izan zuen Unaik, baina gehiago jokatzen ari zen ordura arte ere Joseba, eta orain ba ez daginik zer gertatu behar duen partida horretan, baina ikusteko izango da. Bai, gainera Labriten jokatuko dute, espero dezagun sekulako giroa egotea, eta iruditzate partida ikusgarri izango la. Presio handia bientzako, finalerdietan egon nahi dutelako noski.
baina gainera oso partida irekia. Gauzak oso berdinduak daude ikusten da edozein partidetan, hemen distantziak bat pilotari bata eta bestearen artekoak ez dira horren handiak. Eta bai, ba bueno, pilotaren egun handi horietariko bat izango da final ordenetan eta honenak irabaz dezala. Honenak irabaz dezala eta honenan orden jakiteko badakizue pilotalekura bertara joatea edo Euskal Telebista piztea bi aukera dituzuela. Eta biharkoa ere hortxe daukagu, ba, bihar Altuna hirugarrena Peio Etxeberriaren kontra. Peiok azken bi aldietan mendean hartu du Altuna lauterdian. Bai, kontuan hartzekoa, eh? Azken finean egia da Altuna oso ongi iristen dela, baina ikusten da ere bai, joko azte lauterdiko joko azkar honetan ere, Altunari gauzak zail jarri aldizkiola Peio Etxeberriak. Peinak lortu zuen, ikusiko da bihar zer gertatzen den. Bueno, eta Jokinek bi aukera izango ditu, biharko azken, bueno, Peinak txapelketa utzi izanak, ondorio zuzenak izan ditu multzo horretan, Peinak jokatutako partida bakarrura baliori gabe geratu da, ondoren ez du besterik jokatuko, eta sailkapenerako iruko ligaska izango da, alegia, Peio Etxeberriaren zat biharkoa izango da ligaskako azken partida, dari hori irabazi egin zion, eta bihar Peio Etxeberriak eta Altunak jokatuko dute, eta hor multzoburu zein geratu egon daiteke jokoan, gero Darioren kontrakoa geratuko zaio heldu den asteburuan Amezketarrari. Beno, ba, gauza asko daude oraindik ere erabaki.